guztioi. Sailburua, Emakunderen zuzendari eta idazkari nagusia. Herri ordezkario, bertatu zareten lagun guztiok, esan bezala, ongi etorri, Emakunde antolatuta. Berdintasunean aurrera egiten jarraitzeko lege berri bat, una nueva ley para seguir avanzando en la igualdad izenburupean antolatu dugun, Emakunde antolatu duen jardunaldi honetara. Hain zuzen ere, duela urtebete eskaz, etzei betiko baita urtebete, 2022ko martxoaren 3an onartu zuen Eusko Legebiltzarrak, emakumeen eta gizonen berdintasunerako eta emakumeen aurkako indarkeria matxista gabeko bizitzen lege moldaketa, dagoeneko bazegoen 2005ko berdintasun legea osatzen duen lege berri hori. Herri erakunde eta gizarte zibileko eragile pertsona elkarten ekarpenak jaso ditu lege horrek, 200 ekarpenetik gora hain zuzen ere, eta iazko ekainean Urkullu lehendakariak berak aurkeztu zuen berdintasunerako herri itunaren oinarrian dago lege berria 2022ko legea. Hain zuzen ere, momentuaren irakurketare egin behar baita, berdintasunaren aurkako kontrako mezuak orokortzen eta ez orokortzen bakarrik, modu antolatuan entzuten hasi garen honetan, egin zen Urkullu lehendakariak deia, egin zion deia euskal gizarteari orokorrean, berdintasunerako herri itun horretara atxikitzeko. En las últimas décadas se han producido avances incontestables. Azken hamarkadetan berdintasunaren alde aurrera pauso ukaezinak eman dira. Europako berdintasun indizeak Euskadi rankingeko lehen 8 herrialdeen artean kokatzen du hain zuzen ere. Eta duela urtebete, Legebiltzarrean onetsitako emakumeen eta gizonen berdintasuna lortzeko eta emakumeen aurkako indarkeria matxistarik gabe bizitzeko legeren aldaketak oinarri sendo batean gainean aurrera egiten jarraitzea ahalbidetzen du. Gaur, urtebete geroago, arau esparru batek hainbat alderdi eraldatzeko eta hobetzeko duen garrantziaz hitz egingo dugu. Beste beste, berdintasunen zeharkakotasunaz, politika publiko guztietan, emakumeen alduntzeaz, zaintzak baloratu eta partekatuko diren gizarte bat eraikitzen laguntzeko, gizonan berdintasunean inplikatzeaz, hezkuntza tresna eraginkorrago gisa baliatzeaz, pobreziaren feminizazioa murrizteaz, eta noski, emakumeen aurkako indarkeria matxistarik gabe bizitzeaz. Izan ere, horrelako indarkeria dagoenean desberdintasunaren adierazlerik nabarmenen baten aurrean. Baikaude, azken batean gizarte hobe bat erekitzeaz ari gara. Guztiok hobe bizitzeko gizarte osoaren erronka dau. Jarraian, jardunaldiari irekira emateko, Eusko Jaurlaritzaren berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak hartuko du hitza. Sailburu. Egunon guztioi. Euskadi duela urtebete onartu zuen emakume eta gizonen berdintasun lege berritua. Eta gaurko jardunaldi honekin urte-urren hori gogoratu eta ospatu nahi dugu zuekin. Izan ere, 2005ko urtean emakume eta gizonen berdintasunareko legea onartzea sekulako pausua izan zen bezala, 22an emandako pausua berri honen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Legeak ez dira horri baten idatzita geratzen bakarrik. Legeak gure gizarte aldatzen hobetzen laguntzen digute. Legeek eragin zuzena duten emakume eta gizonen bizitzetan. Duela, urtebete onartutako berdintasunaren legearen moldaketak pauso sendoak ematen lagunduko digu, besteak beste honako alor hauetan. Administrazioko langile eta inplikatutako profesional guztien beharrezko prestakuntzan, ikuspegi intersonalizan indartzean, indarkeriaren biktima izan diren emakumeen erreparazioan, prebentzioan eta indarkeriaren detekzio guztiarrenean, indarkeriaren biktima diren haurren babesean, erakunden arteko koordinazioan, berdintasunean oinarritako hezkuntzan, zaintza lanen banaketa orekatuan, emakumeen parte hartze politiko eta sozialaren areagotzean, baita eta gizonen inplikazioan ere. Eta lege berri honek ematen dizkigun aukera guzti hauek ospatu nahi ditugu jarduanaldi honetan. Alde batetik,
gure legearen ezaugarrietan sakontzen. Baina bestetik, baita ere Europako testuingurua hobetu ezagutzen. Izan ere, gaurko jardunaldi honetan aukera izango dugu, Europar Batasunean indarrean dagoen lege esparruan alderirik adierazgarpenak ezagutzeko eta alor honetan daude praktika arrakastatsu batek partekatzeko ere. Hauekin, gogoratzen nahi dugu legeek duten garrantzi berdintasun politiketan aurrera egiteko ahal izateko berdinaldia. Queremos celebrar con esta jornada el aniversario de... Jardunaldi honekin ospatu nahi dugu Euskadin emakume eta gizonen berdintasunerako legearen onespenaren berrikuntza hori duela urtebete egin zen. Horretarako gure legean sakondu nahi dugu. Eta Europako testuingurua ere ezagutuz. Horrela, bada gaur... diferentes experiencias europeas en relación a la legislación y las políticas de igualdad. Eta izango dugu Europako berdintasun politiken berri ere. Modu berezian eskertu nahiko nuke gaur gurekin izango diren adituen parte hartzea. Beraien ezagutza gurekin partekatuko dutelako eta horrez gain ere gurekin izango dira lege honetan lan egin duten hainbat eragile eta talde politiko ere. Bi egun falta dira martxoaren 3 izateko, urtebete, igaroko da egun horretan, eta lege berri horrekin espero dugu berdintasunen aurrera pauso gehiago eman ahal izatea. Gaur gogorarazi nahiko nuke lege hori eraiki dela oso oinarri sendo batzuen gainean. Aurreko legea ere 2005an onetsitakoa aldaketa handia izan zen berdintasunari dagokionez Euskadin lege horri esker urte hauetan guztietan aurrera pauso sendoak eman izan ditugu berdintasun politikak ongi egonkortzeko eta finkatzeko berdintasunaren irizpidea txertatzeko hainbat arlotan besteak beste, gizarte zerbitzuetan, segurtasunean, hirigintzan, osasungintzan, hezkuntzan, hau da, pertsona guztion, gizon eta emakumeon bizitzetan eragina duten arlo guztietan azken batean. Gaur egun lege berri badugu, eta lege berri hori garatzen jarraituko dugu. De los recursos económicos, humanos, técnicos para el desarrollo de las políticas de igualdad. Zer garrantzitsua den baliabideak garatzea. Politikoak, giza baliabide guztiak, baita ekonomikoak ere. Eta babestuko ditugu indarkeria matxistaren aurrean, esoilik emakumeak baita ere aurrak. Indarkeria matxistak dituen biktima guztien erreparazioan aurrera egin nahi dugu. Begirada intersekzionalean aurrera egin nahi dugu. Koordinazioan hobetu nahi dugu. Y a la implicación de los hombres, entre otros muchos avances. Este país, Euskadi, está comprometido con la igualdad y con la construcción de una sociedad libre de violencia contra todas las mujeres. Existe un consenso social y político al respecto. Y es necesario seguir avanzando, seguir mejorando. Y esta ley supone el instrumento importante para garrantzitsua da hori lortu ahal izateko. Egia delako azken hamarkadatan aurrera pausoak eman direla gure herrialdean berdintasunari dagokionez, oraindik ere erronka handiak ditugu. Gaur egun beste tresna bat gehiago dugu berdintasunen alde lan egin ahal izateko. Aurrera egiten jarraitzeko beste berri bat dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko sailburu. Una vez inaugurada... Jardunaldiak sailburuaren eskutik inauguratu ondoren, ponentziekin hasiko gara. Eta, programari begiratuta, aipatu behar dugu aldaketa txiki bat egon dela. Izan ere lehen izlaria, Maria Eugenia Rodríguez Palop, ezin izango baita. Hemen gurekin egon, Europako Parlamentuan bateko konpromiso bat sortu zaiolako eta bertara joateko beharra izan duelako. Rodríguez Palop diputatuari eskatu diogo bideo bat bidaltzeko Europako Parlamentua emakumeen eta gizonen berdintasunen arloan egin duen lanari buruzko hitzaldiaren ildo nagusiak horri buruz hitz egin behar zigun berak eta berak atsegin handiz esan zigun baietz prestatuko zigula bideo bat, baina aurkeztu nahi dizuet Maria Eugenia Rodríguez Palop europarlamentaria legelaria da, irakaslea, ikertzailea, saiakeragilea, artikulugilea, militante feminista, ekologista eta giza eskubidetan aditua. Maria Eugenia Rodríguez Palop zuzenbidearen filosofiaren titularra da Madrilgo Carlos III
Pedro Unibertsitatean. Gaur egun, Europako Parlamentuko Unidas Podemosen zerrendaburu gisa jarduten du Europarlamentuan, eta bertan emakumeen eskubideen eta genero berdintasunen aldeko batzordeko presidente ordea da, FEM izenez ezaguna den horren presidente ordea. Hainbat liburu argitaratu ditu, horien artean berriena, Revolución Feminista y Políticas de lo Común frente a la extrema derecha ikaria klaksorekin argitaratu zuen 2009an, eta denbora duen guztietan idazten jarraitzen du gizarte mugimendei buruz, ondasun komunei buruz, republikanismoari buruz, feminismo eta emakumeen eskubidei buruz. Eta bideo bat dugu prestatuta, eta berak esan bezala Europako Parlamentoaren ekimen nagusiei buruz hitz egingo digu. Hola, soy María Eugenia Rodríguez Palop. Egunon, bideo Eugenia Rodríguez Palop naiz, eta Del Parlamento Europeo. ni Europako Parlamentuko kide naiz, eta besteak beste FEM batzordeko presidente ordea naiz. Lehenik eta behin barkamena eskatu nahi dizuet, ez baita niretzat posible izan gaur zuekin bertan egotea. Labur-labur azaldu nahi dizuet, zer izan den Europan egindakoa berdintasunaren arloan. Berdintasun politikan oso garrantzitsua izan da, beti emakumeen aurkako indarkeria horretan aurrera pausoak ematea. Eta Istanbuleko hitzarmena da loteslea den tresna bakarra Europako eremuan, eta oraindik berretsi gabe dago. 6 gobernu, kontseiluko 6 gobernuk hori eragotzi dutelako. Ez dute ere ez, barne mailan berretsi. Hungaria, Bulgaria, Letonia, Lituania, Republika Txekiarra, eta dira ez dutenak berretsi. Eta batzuen aldetik ere mehatxuak egon dira, eta badirudi Suediaren ekimenez, eskuineko gobernua izan arren, aurrera pausoak eman ahal izango direla. Hala balitz, ospatzeko modukoa izango litzateke. Eta Parlamentutik saiatu gara genero indarkeria delitu gisa aitortua izatea. Oso delitu larria delako eta mugaz gaindiko arloan eta auziperatzeko irizpide komunak beharko ditugulako. Espainian, Suedian, oroar 10 herrialdetan daude legeak edo nolabaiteko aipamenak. Besteetan ez da bereizten emakumeen aurkako indarkeria, dozin indarkeria gisa bakarrik jasotzen da. Eta guri gustatuko litzaiguke horrela zehapetzea, ez da, eta benetan jarraipen bat egitea. Eta genero indarkeriaren kasuan delitu gisa sartze hori ez dugu lortu oraindik. Eta ahaleginetan gaude, dena den, eta badirudi zuzentarau bat egitea lortuko dugula. Etxeko indarkeria esaten zaio edo gaztelaniaz violentzia domestika. Eta terminologia horretan sartzen da emakumeen neska gazteen aurkako indarkeria, sartzen da ziberindarkeriaren aurkako borroka eta emakumeen mutilazioaren aurkako borroka. Beraz, horizontean nahiko estua da, ez da izan zitekena bezain zabala, eta badago ere bestalde pertsonen salerosketa. Eta pertsonen salerosketari dagokionez, erreforma baten zain gaude. Aurten egitea, espero dugu 2011tik dago martxan, badakigulako zarkituta dagoela gaur egun, eta badirudi hor aurten lortuko dugula berrikuntza bat egitea. Borroka feministan, emakumeen aldeko borrokan, emakumeen diskriminazioaren aurka egiteko lan egin dugu, eta aurrera pausa lortu dira, adibidez, soldaten gardentasunaren zuzentarauarekin, lan esparruan, pixkat bretxa soldata arrakala hori murrizten saiatu, baikara. Eta hori gainera ikusten da, emakumeen adinaren arabera ere, are handiagoa izan daitekela, arrakala handiagoa izan daitekela. Emakumea pobreagoak izaten direlako, askotan, etxeko lanetan jardundakoak direlako, eta hori herrialde guztietan gertatzen da. Eta, zuzentarau horrekin,
hainbat ekintza ezarri nahi dira, enpresak argitara ditzaten langileen soldatak, hain zuzen ere egiaztatu ahal izateko ote dagoen genero arrakala hori, eta baldin badago ari aurre egin ahal izateko. Eta lortu dugu Espainian 50 langiletik gorako enpresetan aplikatzea, eta guztira, badakigu ez duela izango hasiera batean espero zena bezain handia, ezin dugu alderatu adibidez Espainiako dekretuarekin. Dena den aurrera pauso bat izango da Europako oinarri sozialean. Beti izan baita Europako eraikuntzaren alderdi auletako bat. Gutxieneko soldaten zuzentarauak ere noski emakumei ere eragiten die. Gutxieneko soldata jasotzen dituztenen 49% emakumeak direlako. Beraz, espero dugu zuzentarau horrek laguntzea, hobekuntza bat ekartzen emakume askoren bizi kalitatean. Europar Batasunaren barruan. Horrez gain, badaukagu ere kontziliazioaren zuzentaraua, eta haren arabera, ez dugu uste 100% zuzentzea hor dauden desberdintasunak, baina erantzunkidetasunean aurrera egingo dugula, espero dugu. Eta lehen esan dugun bezala, askotan emakumeak dira, arduratzen direnak, etxeko zeregin horietaz, eta gehienetan gainera badakigu emakumeak direla, lan merkatutik ateratzen direnak, zaintzez arduratzeko. Zaintzei dagokienez ere 8,9 milioi emakume daude lanaldi partzialean ari direnak. Gizonekin alderatzen badugu 576.000 dira. Eta horrek zeregin inpaktu handia izango du emakumeen inpaktuan. Eta badakigu emakumeek, gure amek, gure amonek galtzen dituztela egin diren balioespen arabera 297.000 milioi guztira. Beraz, badakigu askoz ere egoera pobreagoan daudela. Eta gizarte zerbitzuen eta zerbitzu publikouneko 80%an ikusten dugu emakume prekaritate handia izaten dutela, ez dutela kobratzen gizonek bezain beste, eta badituztela lanaldi askoz ere malguagoak. Eta askoz ere egoera prekarioan daudenez, emakumeak horretarako, zaintzarako zenbait proposamen ari gara abiarazten Europan. Eta badakigu 2050erako 38 milioi pertsonen beharra izango dugula zaintzarako, haurren zaintzarako eta adinekoen zaintzarako. Eta haurrentzat 0 eta 3 adin tartekoentzat bultzatu nahi dira neurriak arreta izan dezaten, eta 0 eta 6 urte bitartekoetan ere aukera izan dezaten haurtzaindegitara joateko edo ikastoletara joateko. Kontan izan behar dugu, aurren 30%ek jateari utzi ziotela, gozaltzari utzi ziotela, pandemia dela eta ikastetxetara joateko aukerarik izan ez zutenean. Milioika haur daude pobrezia egoeran Europar Batasunean. Eta zaintzaren estrategiak hain zuzen ere horiei hartatu nahi die. Baita ere, noski mendekotasun egoeran dauden pertsonei. Eta zaintzaileetako asko gainera kontuan izan dezagun badirela emakume migratzaileak. Eta gaur egun zaintzak jasotzen dituztenen asko pobreak izango lirateke zaintza horien truke ordaindu beharko lukete. Beraz, zaintza zerbitzu publikoak irisgarria bermatu beharko ditugu. Eta noski, ordaindu ahal izatekoak ere. Gauza gehiago daude, baina ez dut gehiegi luzatu nahi. Aurten lortu dugu desaktibatzea zegoen blokeoa, administrazio kontseiluetako zuzentarauak zuen blokeo hori gainditzea lortu dugu, badaude ordezkaritza karguak dituzten emakume gero eta gehiago,
Europako enpresetan, eta hau garrantzitsua da. Garrantzitsua da guk ere edukitzea aukera erabakiak hartu ahal izateko, ez da? Eta horrelako erabakiak hartzeko aukerak sekulako garrantzitsua du, baita ere ekonomian eta enpresan. Kristalezko sabai horiek gainditu behar ditugu, eta badakigu gainera kristalezko sabai horiek eragotzi egiten dutela emakumeek aurrera egin ahal izatea. Eta zementuzko horiek gertatzen dira zaintzarekin lotuta batez ere gu geu garelako urrats bat atzera egiten dugunak, saiesteko konfrontazio hori, ez da, ibilbide profesionalaren eta gure obligazioen artean. Bi sabaiak gainditu behar ditugu, eta horretarako ari gara lanean, gure batzordeetan, enplegu batzordean eta emakumeen batzordean, eta zeharkakotasunez lan egiten dugu, genero ikuspegia guztiz zeharkakoa da, eta beste batzordeetatik ere, nekazaritza batzordetik ere, ari dira, besteak beste emakumeen berdintasuna hitz egiten. Garrantzitsua delako, eraldaketa guztiei heldu ahal izateko, une honetan egin beharreko eraldaketa guztiei heldu ahal izateko. Eta guztiontzat bizigarriagoa izango den mundu bat lortu ahal izateko. Eskerrik asko, eta espero dut aurrerago zuekin aurrez aurre egoteko aukera izatea. Pues así lo esperamos nosotros también, que María Eugenia Rodríguez Palop. Guk ere horixe espero dugu. María Eugenia Rodríguez Palop urrengo batean gurekin egon ahal izatea. Eskerrak ematen dizkiogu bideoagatik, uste dut nahiko modu argian azaldu digula, zer egiten ari den berdintasun arloan Europan. Eta bere izanen ere berriro ere barkamen eskatzen dizuegu, ezin izan delako etorri. Gozoren, bigarren hitzaldi Europako esparru juridikoa eta berdintasunerako Europako legeak. European Legal Framework and European Equality Laws, segunda ponencia a cargo de Bigarren hitzaldia Linda Sendenen eskutik izango da, online izango da, eta ingelesez, eta bideokonferentzia bidez izango dugu, bera Utrechten dago, Holandan, eta ingelesez ezakizuenok, jarri tramankulugok interpretazioa entzun ahal izateko, azalduko dizuet behin aurikularra jarrita, tresna esnatu edo piztu egiten da, eta 3 kanal dituzue. Lehenengoan gaztelaniaz, bigarrenean euskaraz, eta 3. ingelesa. Aukeratu behar duzue, zer kanaletan entzun nahi duzuen aldibereko interpretazioa. Linda agurtuko dugu, egunon, Guten Morgen. Ez da entzuteko aukera badukagun, bera entzuten duen, edo mikrofona behar bada ez du piztuta. Yeah, could you switch on the microphone, please, Linda? Maybe the microphone is I switched off. on the microphone. You should be able to hear me now. Now we can listen to you, okay. Bai, piztuta dut, uste dute entzungo didazuela orain. First of all, let me introduce you to the audience, Linda, and then we will start, okay? Yes. Atsegin handia da, zu agurtza, eta lehenik eta behin utziazu gure ikuslei aurkezten. Bera Utrechteko Unibertsitateko irakaslea da, eta berdintasunen eta diskriminazio ezako adituen Europako sareko kidea da, nazioarteko zuzenbidean, Europako ikasketetan aditua da, eta baita ere Holandako zuzenbidean, doktorea da, 2003an egin zuen Tilburgeko Unibertsitatean. Bere ikerketetan, erkidegoko zuzenbidearen dimentsio instituzional eta konstituzionalean jartzen du arreta. Eta zehazki Europako integrazio prozesuen alderdi normatiboetan eta aplikazioan jartzen du. Eta irekiko dugu un cuarto de hora para escuchar la ponencia de Linda Senden. Jarraian Linda Senden emango diogu hitza, eta gero aukera izango dugu galderak egiteko. Nahi duzunean, Linda, aurrera.
Thank you very much for this kind introduction. Eskerrik asko orkezpenagatik, eta sentitzen dut ezin izan ezelako bertaratu, eta pena da, benetan ara joateko gogotsu nengoelako dena den, atsegin handiz egingo dut hitzaldi hau online bada ere. Erronka handia da, horrelako gai juridikoi buruz hitz egitea modu honetan, 20 minutu eskasetan. Eta, tira, saiatuko naiz, frantses estuto gizon deritzon hori egiten, hau da, alderdi nagusiak aipatzen. Eta saiatuko naiz, ere, pixka bate, azaltzen zer esperientzia izan dudan nik, koordinatzaile gisa, generoekin lotutako alderdi hauetan, Europan. Eta saiatuko naiz ere azaltzen norari diren aplikatzen lege horiek estatukideetan, eta oro har estatu guztietan, Europako estatu horietan, baita ere hautagaiak diren herrialde horietan. Gaur, hasteko, azaldu nahiko nuke nola proposatzen den legedi hori Europan, zer oztopo ditu gero praktikara eramaten denean, zer eskaintzen du estatukideentzat, horri pixka bat aipatu nahiko nuke. Hurrengo diapositiba, mesedez. Arazo ugariak ditugu Europan, eta egia da, hamarkada direla, gai hauetako legeak sortu zirela, berdintasunekoak, generokoak, eta enpleguan, arlo publikoan, oraindik ere ikusten dugu nola ez ditugun gainditu hamarkada hauetan, egon dauden arazo horiek ez nola kontziliatu adibidez bizitza pertsonala eta profesionala, nola lortu soldaten arteko berdintasun bat. Noski, batzutan ere gertatzen da, arazo batzuk nolabait konpontzen doazela, baina beste diskriminazio eraberriak sortzen direla, ez? Badakigu arazo asko ditugula, baina zer da, oro har Europako legeak eskaintzen diguna. Goazen hurrengo gardenkira, ados. Goazen pixka bat atzera egitera, goazen hitz egitea Europako legeriaren jatorriaz. Zein da honen sorrera, zein da honen abia puntua, genero berdintasunari dagokionez. Izan da faktore oso garrantzitsu bat, ezta? Eta estatukideetan ikusi da beharrezkoa zela aurre egitea, barne maila batetan, maila erkide batean. Eta, 1.9 artikuluak Europako ekonomia erkidegoarenak hain zuzen ere aipatzen du. Emakume eta gizonen arteko berdintasuna. Ez ikuspegi sozialetik, baizik eta ekonomikotik. Noski, helburua bikoitza da beti, ekonomikoa eta soziala, baina hori ikusten dugu 1.9 artikuluan, adibidez. Goazen hurrengo gardenkira. Tira, ez dakiz gertatu den hemen, ez dakiz zergatik ez den ongi ikusten. Baina tira, irudi honekin, azaldu nahi nizuen, zen izan zen justizia auzitegira iritsi zen lehenengo kasua. Europako justizia auzitegira iritsi zen lehenengo kasua, Gabriel Defren, Belgikako azafatarena izan zen. Berak eskatu zuen, erreklamazio bat egin zuen, gizonei soldata igo zietelako, baina berari ziotelako, inolako igoerarik egin. Eta auzitegietara eraman zuen, eta auzitegietara eraman zuen, saiatu zelako baliatzen jadalegen jasota zegoen berdintasun ekonomiko hori, ez? Eta azkenean aitortu
egin zitzaion, to claim a right of equal bazuela eskubidea hori erabiltzeko eta soldata berdina eska zezakela, esoilik herri egindarien aurrean baizik eta baita ere, bestelako enpresa pribatuetan ere. also recognize Eta its fundamental rights status and its recognition beraz, as a general principle. nolabait babestu egiten zuen enpresa pribatuan eta publikoan soldata berdintasun bat eskatu ahal izatea. Or let's say Hori, zuzenbide erkidean jasota zegoelako, jada berak erreklamazio hori egin zuenean. Eta hori oso garrantzitsua izan zen. Eta eragin bat izan zuen ondorengo legeen korpusean ere. and so which was ruled in 19 Eta ikus dezakegu Defren kasua, 1970koa. Arrezkero ikus dezakegu, edo hortik aurrera ikus dezakegu berdintasun tratua gizonen eta emakumeen artekoa aitortu egin dela balio komun gisa gaur egungo itunetan Europar Batasunean. Eta hori parte da balio funtsezkoen parte da, eta berdintasun tratu hori sartu egiten da emakumeen eta gizonen artean, xedapen garrantzitsu bat baita itunetan, Europar Batasuneko itunetan, zeharkako gai bada kontutan hartu behar dena Europar Batasuneko jarduera guztietan. Eta esaten dudan bezala, Lisboako itunetik aurrera, 2009an aplikatu zen, eta bat daude xedapen lotesleak, 22., 23. eta 33. eskubide, funtsezko eskubideen kartaren barruan, oinarrezko eskubideen kartan, eta printzipio hori babestu egiten dute. Eta lan arlotik harago doazenak, eta esan nahi asko zere orokorragoa du. Eta ekintza positiboa sartzen du, eta baita ere lan eta familia bizitzako kontziliazioa. Eta gero ere badugu 19. artikulua aplikatu egintzena Europar Batasuneko funtzionamendu itunean oinarrezko juridiko bat duena, legeriaren barruan, sexu eta sexu orientazio, arraza eta diskriminazio arloan. Badakigu zentzuk diren adarkatzeak, 19. artikuluaren adarkatzeak, xedapen hori gainera, edatu egintzen, zabaldu egintzen denborarekin, araudi gehiago hartzeko bere oinarriaren gainean. Urrengo diapositiba mesedez. level, there has been Legeria mailan ikus dezakegunez, dinamika handia egonda, bizia egonda partikularren artean, kasuak eramaten zituztenak auzitegi nazionaletan, eta gero pasatu egiten zirenak Europar Batasuneko justizia auzitegira. Hau da, erabaki bat hartzezaten interpretazioaren inguruan, lege aplikagarriaren interpretazioaren inguruan Europar Batasunaren barruan. Eta hori denak hobetzen joan da, eta neurri batean horrela eginda. Eta bere eragina izan du Europako Parlamentuan zuzentarauak ezarri dira hainbat auzien inguruan, besteak beste berdintasun legearen gainean izan du bere eragina noski. Eta hainbat auzitan, adibidez lanerako sarbidea, lan munduratzeko aukera, baita ere gizarte segurantzaren sistemak, baita ere zuzentarau garrantzitsu bat ezarri zen, 97. urtean, joan den mendean, diskriminazio auzitan sexuaren araberako etan alegia. Eta probaren karga kontuan hartuz. Beraz, ikusten dugu arrezkero hainbat zuzentarau egin direla, sortuz joan direla, esan genezake, eta 2006. urtera arte 54. iritsi bai ginen, hau da recast izeneko tzat ezagutzen dena, baina batez ere aplikatu egiten da enpleguaren arloan. Urrengo diapositiba, mesedez. Eta bestalde ikusten dugu gainera gizarte segurantza auzi oso garrantzitsua dela. Eta beste zuzentarau garrantzitsu bat ere eman zen horren harira 2008. urtean
zabaldu ahal izateko berdintasuna lamunduratzean, baita ere ondasun eta zerbitzuetan eta beren hornikuntzan ere bai. Eta baita ere, zuzentaraua autonomoentzat 2010 urtean. Next slide, please. Urrengo diapositiba, mesedez. Ederki, ikusten dugu lege korpus honetan, ikusten ditugu hainbat obligazio negatibo eta positibo. Nolabeteko kombinazioa egiten dut kasu honetan. Alde batetik dugu diskriminazioaren debekua, negatiboa, eta berdintasuna sustatzea modu aktiboan, horiek izango litzateke obligazio positiboak. Hau da, beti ere oinarrituz, eta batez ere lan eta familia bizitzan arteko kontziliazioan, eta baita ere haurdunaldia eta matasuna babesteko asmotan, eta administrazio kontseilu orekatuak egon daitezen enpresetan. Baina bada muga garrantzitsu bat Europar Batasunak egin dezakeen horren inguruan, jardun egiten duenean arlo honetan. Hau da, zailagoa da Europar Batasunarentzat legeria sortzea osasun arloan, esate baterako. Eta osasunaren babesean, ze Europar Batasunareko boterea kasu honetan askoz ere mugatuagoak daude beste ekintza arlo batzuetan baino gehiago. Urrengo diapositiba mesedez. Hau da, lorpen nagusiei buruz hitz egiten badugu, esan genezake, diskriminazio ezare printzipioa aplikatuz, eta arlo horretan jardunez, auzitegia iritsi da, hainbat arlo lantzera, eta ez bakarrik diskriminazio zuzena lantzera, baizik eta ere zeharkako diskriminazioa badibidez, sexu jazarpena eta biktimizazioaren debekua. Eta garatuz doaz, beste eskubide batzuk, banakoaren eskubideetan oinarritutako ikuspegiaz ari naiz. Eta beraz pertsonak, hainbat baldintzen pean, oinarritu daitezke Europar zuzenbidean eta ez bakarrik zuzenbide nazionalean, eta horrela babes judizial bat lor lezakete. Eta horrela aldaketa bat egin horretan, kargaren edo probaren karga zama horretan. Horiek dira lorpen nagusiak. Urrengo diapositiba, mesedez? Uste dut bizkorrago ibili behar du dela, ze denbora gutxi gelitzen zait. Urrengo diapositiba, mesedez? Eskerrik asko. Bueno, hau alde batera utziko du, jadanik hitz egin baitut pixka bat diskriminazio zeharkakoaz. Gero gainera uste dut denek oso ondo ezagutzen dugula auzi hau, eta ez dut hain zertan sakondu horretan, denbora gutxi baitut. Pasako dugun gara orain urrengo diapositibara. Can you move to the next slide, please? Yeah. Eskerrik asko. Uste dut garrantzitsua dela kontuan izatea, ze motatako kontzeptu dagoen lege berriaren oinarrian. Zuzentari, errekast zuzentarauak ekintza positiboaren inguruan esaten duena, estatukideek mantendu ahal izango dute edo hainbat neurri har izango ditzakete praktikan, baina horrek zer esan nahi du? Berdintasuna eta aukerak sustatzeko garaian. Pasa gaitezen urrengo diapositibara. Hemen pentsa genezake. Pentsa genezake ikuspegi zahar horretan gehiago oinarritzen zena emaitzen kalitatean eta ez zuen indarrean edo ahalmenean. Baina lege berriak, berdintasun lege berriak esaten dugu eraldatzailea izan behar duela. Eta horrek esaten du, edo esan nahi du, gainera landu egin behar duela, azpian dauden elementuak garai batean ez zirenak lantzen. Hor azpian edo subyazente zeuden gai horiek. Eta bada elementu bat eraldatzailea,
eta beharrezkoa dena berdintasun osoa babestu alizateko. Hurrengo diapositiba, arren. Hor, esaten da, konbentzioaren aplikazio osoak eskatzen du, estatukideak eraldatu egin behar dituela, genero estereotipoak ezabatu egin behar dituela, akatstunak baitira. Eta hori kausa funtsezkoa da, eta ondorio bada emakumeen kontrako diskriminazioan. Hurrengo diapositiba mesedez, eta konparatu egiten baldin badugu Marshall kasuarekin, ikusten dugu salbuespenezko kasua izan zela Marshall kasua zeinean Europar Batasuneko legeriak estereotipoak lantzen dituen, genero estereotipoak hain zuzen ere, eta oso modu mugatuan egiten duela, jurisprudentzia asko mugitzen duela helburua lortzeko, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna. Hurrengo diapositiba mesedez. Eta modu orokorrago batean, oinarritu egiten baldin bagara beste oztopo handi batzuetan, marko juridikoaren barruan, bai Europar Batasunaren barruan, eta hemen ez dara bilgu bakarrik auzi kontzeptual hau, baizik eta baita ere pasatu egiten gara gehiago beste elementu batzuetara. Esan genezake, kuestionatu egiten dutela zein diren gaurko egungo legeen asmoa edo helburua. Xedea kontuan hartuz gaur egun zein testu ingurutan bizi garen binarioa ez den mundu batean, eta ikuspegi legala oso binarioa izaten jarraitzen du oraindik ere. Hau da tratu berdintasuna hitz egiten ari gara oraindik gizon eta emakumeen artean, baina barne hartu beharko genuke LGTBIQ+ komunitatea, eta nola sartzen den hori dena gaur egungo lege esparruaren barruan. Badakit Europako Parlamentua kontutan hartzen ari dela, auzi hau, gardentasun arloan, baina Europar Batzordeak handikan ez du oso kontuan hartzen hau, beraz, auzi batzuk, beste auzi zerkako eta intersekzionalago batzuk ere hartu beharko lirateke kontuan gaur egungo legean. Non ikusten dugun, ikuspegi oso zentratua denean, eta Europar legean asko zentratzen baldin bagara, eta ikuspegia horretan oinarritzen baldin bagara, bai enplegu berdintasunerako zuzentarauetan, esate baterako, edo beste elementu batzuk ere kontutan hartu behar direla. Ez dugula bakarri berdintasunean oinarritu behar lan arloan, baizik eta baita ere kontutan hartu behar direla beste arlo batzuk parte baitira pertsonen errealitatean, eta gero dugu hor diskriminazioa. Bereizkeria ikusi behar da gaur egungo zuzentarauak eguneratuta daude hori lantzeko, bereizkeria, diskriminazioa lantzeko. Beraz, ikuspegia zertxobait mugatua dela esango nuke gaur egun. Eta gero baita ere banakoen eskubidean oinarritutako ikuspegia ere badugu. Uste dut ikuspegi honek arazo batzuk sortzen dituela eguneroko praktikan. Pasa gaitezke hurrengora, bai. Hurrengoa, mesedez. Eta gauza oso garrantzitsu bat aipatu nahi nuke orain, sare lanak frogatu egiten du muga oso handiak daudela ikuspegi hau aurrera eraman ahal izateko. Hau da, oso kasu gutxi daude auzitegira iristen direnak, beraz ikusten ditugun kasuak auzitegian izango lirateke izotz mendiaren gailurra edo punta. Tontorra, esan genezake urteak joan, urteak etorri, nazioarteko adituek esaten dute, arazoa dela, prestakuntza akastuna dela, kaskarra dela. Juristek ez dutela behar bezalako prestakuntzari, beraz beraientzat zail xamarra da jakitea noiz sortzen den, noiz eragiten den diskriminazio bat, eta noiz ez. Eta gainera, denbora falta dago, lege laguntza, probaren, karga, kompensazio apala, baita ere ez dira demanda kolektiboak onartzen, eta ondorio gainera emaitza ez oso ziurrak ateratzen dira hortik. Hau da, estigmarikiko eta biktimizaziorekiko beldurra, familiaren babesik eza, konfiantzarik eza, lege sistemaren gainean, horiek dira benetako arazoak azken batean. Oraindik ere aditu nazionalak aipatzen dituztenak urtea joan eta urtea etorri. Eta gainera esan genezake hau honek bat egiten duela gainera
institutional commitment. arazo instituzionalekin etengabe daudenak, beraz, erakundeek esan genezake konpromisorik eza erakusten dutela. Eta solaskide sozialekin batera, hor ere egon ditezken arazoekin batera, alegia. Interes gutxi ikusten dugu zenbaitetan estatukideen aldetik. Isunak ezartzeko orduan, zehapenak ezartzeko orduan, hau da lan ikuskaritzak egiten direnean esate baterako, mugatuak izaten dira zenbaitetan. Beste alde batetik gainera interes korporatiboak ere hor daude. Eta gainera familiaren babesa eta komunitatearen babesa ere eskasa izaten da, urria gardentasunik eza dago ere oroar. Eta beraz, arazo hau denak egiturazkoak dira, baina oso garrantzitsuak erakundeetan, eta konpondu egiten ez direnak banakako eskubideetan oinarrituz besterik gabe. Eta gainera, karga zama gehigarri bada emakumentzat. Hau da, emakumeak beren kasuak eramaten dituztenean auzitegi baten aurrera. Hurrengo diapositiba mesedez. Eta amaitu nahi nuke aurkezpen hau honi buruz hitz eginez. Hau da, ze benetako beharra dagoen banakako eskubidean oinarritzekoa eta ikuspegi holistikoago bat behar dugu, orokorrago bat. Erakunde guztiak baitan bere barruan hartuko dituenak eta baita ere eragile guztiak tartean daudenak eginkizunen bat dutenak genero berdintasunaren arloan. Hau da, politikariak, enpresaburuak, baita ere berdintasun erakundeak, gizarte zibila, GKEak, mundu guztiak parte hartu beharko luke. Eta nire optimismoa partekatu nahi nuke zuekin azken diapositiba honetan. Eta optimismo hau dator hemendik. Hau da, benetan ikusten balin badugu zeintzuk diran ekintza legegileak batzordearen aldetik azken urteetan, ikusten dugu gardentasuna soldatatan, batzorde berdinkidea lortzeko asmo hori. Horrek guztiak ezarri egiten du oinarri bat. Eta oinarri horrek gero borroka egin dezake, basate baterako, emakumeen kontrako indarkeriaren aurka, etxeko indarkeriaren aurka, eta gainera ikusten dugu paradigma aldaketa bat ere badatorkigula. Gainbegiratze tresna guztiek azpimarratzen dute, askoz ere erantzukizun handiagoa izan behar dugula, erantzukizun konstituzionala, eta partekatu egin behar dela sektore publiko eta pribatuarekin hainbat erakunderen artean. Horrela bermatu egingo dugu berdintasuna, genero berdintasuna. Eta baita ere oinarrizko eskubideak, kolektiboak, banakakoak, funtsezko balioak baitira gizartearen barruan. Eta hori bakarrik lortuko dugu implikazio handiagoa eta hobea baldin badugu eragile guztien aldetik. Bereziki eginkizun garrantzitsua dutenak arlo honetan. Eta horixe da planteatzen dituztenak ekimen legegile berri hauek edo behintzat horixe da islatzen dutenak. Eta baita ere akordio batera oso bizkor iritsi direla gardentasun arloan. Horrek esaten du, edo adierazten du emaitza hobeak egongo direla ere beste proposamen batzuetan eta itxaropentsu nago etorkizunari begira honi dagokionez. Espero du lanean jarratuko dugula ikuspegi kolektibo honen barruan, eta horrela borrokatu egingo ditugula arazo estrukturalagoak eta betu egingo dugula gure ekarpena eraldatu al izateko berdintasuna testu inguru hauetan ere. Bai, eskerrik asko zuen arretagatik eta espero dut enitzela gehiegi luzatuko nire aurkezpenarekin. Eskerrik asko. Thank you, Linda, bedankt. Eskerrik asko, Linda. Galderari bada, aretoan, Lindarentzat, ez dago tarte handirik egia esan, baina saiatuko gara bentsat galderari balego jaso eta berari egiten. Alguna pregunta en la sala?
Galderarik aretoan, norbaitek galderarik eman egin nahi dio Lindari, mikrofono bat dugu hemen eskura. Bueno, orduan aprobetxatuko dut eta nik egingo diot galdera bat Lindari. Linda, zuk hitz egin duzu berdintasunaren bermea genero arloan eta implikazio handiago askatu duzu eragile guztien aldetik genero berdintasunaren arloan eta esan duzu optimista zinela, ze paradigma aldaketa bat badatorrelako. Non ikusten duzuzuk optimismo hori basate baterako hainbat parlamentutan, Europa luze zabalean, Espainiako estatuan ere bai, askotan kontrako diskurtsoak entzuten ditugunean berdintasun bermeare horren inguruan eta berdintasunaren aurka ere bai, non ikusten duzuzuk optimismo hori Europan? Well, the optimism I see that actually I think Bueno, uste dut at least gutxienez council is acting with a qualified majority. uste dut We can see kontseilua gehiengo kualifikatu batekin jarduten ari dela bere bozketetan eta uste dut lortu direla gauza asko horrela emakumentzat. Eta gainera uste dut horrela zuzentarau hauen bitartez, aurkitu ahal izango dugula oreka bat eta baita ere lortuko dugula estatukide gehienak beren babesa ematea berdintasun politika hauen aurrean. Eta gainera daude marra gorri oso garrantzitsuak Europako herrialde asko badakizkitenak, oso gauza kezkagarria gertatzen ari dira Europako herrialde batzuetan, baina uste dut bai badagoela aurrerapen bat, aurrerabide bat dagoela proposamen legegile hauetan, eta ikusiko dugu nola erreformak eta kontseiluak proposatzen ari den ikuspegia askoz ere kolektiboagoa dela. Niretzat hau dena da begirada positibo bat etorkizunari begira. Eta ikusten dugu zentzu batean gauzak ezarri direla, ekintzak ezarri direla, eta jadanik zeudenak. Noski, askoz ere gehiago lortu beharra dago, baina jadanik hazia landatu da, eginda aurrera egin ahal izateko gai honen inguruko legerian, emakumeok dugun eskubideen inguruan, eta gainera benetan borroka egin genezake eskubide partikularren inguruan auzitegi baten aurrean. Zeren eta egon badago diskriminazioa eta desberdinkeria iraunkorra, baina gutxienez badugu esparru legegile bat ari aurka egiteko, ura borrokatzeko. Beraz, uste dut noski aurrera egin behar dugula nazioz nazio, herrialdez herrialde, baina badira herrialde asko jadanik badutela legeria nahiko sendoa eta konstituzio baita ere sendoa, eta horri esker aurrera egin dezakegu zentzu honetan. Baina noski naiz eta optimista izan, badira hainbat gauzak ikaragarrik kezkatzen nautenak. Baina gutxienez ikusten dut odeiertz positibo bat. Bai, zuaitz sendoak sortu behar dute hortik, bai aurrera egiteko, eta gainera konpromisoarekin. Emango dugu, beraz, ez badago beste galderarik Linda Senderekin, bukatuzat emango dugu, bere hitzartze hau. Thank you, Linda. Has been a big pleasure. Eskerrik asko, atsegin handia izan da zu hemen izatea, eskerrik asko. Thank you. Eskerrik asko. Thank you for the invitation. Eskerrik asko. Linda Sende beraz, Holandatik Utrechtik izan dugu bideokonferentzia bidez. Egia esan ez da izo ordu den, dagoeneko 11 hogei gutxi ere izango dira, horrek izan dut pixkat atzeratuta gabiltzalo, baina pixkanak aurrera egiten jarraituko dugu. Mahai inguruari emango diogu bide, hiru gonbidatu izango dituen mahai inguru bat izango da. Legedia, berdintasunaren arloan urratsak emateko funtsezko tresna du, izenburu mahai inguru horrek, la legislación como herramienta esencial para el avance hacia la igualdad. En esta mesa redonda de 3 integrantes y quisiera invitar además a este escenario una etortzera gonbidatu nahi nituzke Neus Pociello Ikaiuela, Kataluniako Emakumeen Institutuaren zuzendaria, Neus. Sandra Ribeiro, Portugaleko herritartasunerako eta genero berdintasunerako batzordearen burua. Gracias. Sandra.
Eta online bidez izango dugun Lena Ag ere Suediako genero berdintasunerako agentziaren zuzendaria. Bienvenidas a las tres, benvinguda, benvinda. Aurkeztu ingo dizkizuet gure hiru gonbidatuak, os presento a las tres invitadas. Hiru gonbidatuak aurkeztuko ditut, ez dakit Lena Ag ikus dezakegun pantailan. Bideokonferentzia bidez, Suedian baitako bera, Lena Ag. Ongi etorri, Lena? I will introduce every one of you. Bueno, orain denak aurkeztuko ditut. Os presento a las tres ponentes. Aurkeztuko ditut, beraz, Neus Pocillo y Cayuela, 2021ko ekainaren batetik, Kataluniako Generalitateko Departament de Igualtat y Feminismeseko emakumeen Kataluniako Institutuko zuzendaria da. Izendatu zuten arte, Bartzelonako emakumeen kontseiluko kide aktiboa, izan zen, Kataluniako emakumeen kontseilu nazionaleko kide aktiboa zuzen nazio batuen zahartzeari buruzko lantaldeko kide aktiboa eta Espainiako emakumeen kontseilu nazionaleko presidente ordea. Agurtu dezagun berriro Lena Ag, Suedian dagoena Good Morning, Lena, ongi etorri, posten naizu ezagutzea, lehenik eta behin, utzi dazu zure buru aurkeztuko dut, Andrea. Lena Ag, Suediako genero berdintasunerako agentziako zuzendari nagusia da, 2018ko urtarrilaren sortu zenetik. Suediako genero berdintasunerako agentziako zuzendari nagusi bihurtu aurretik, Andrea Nina Tilkivina fundazioko idazkari nagusia izan zen, gatazkek eragindako eskualdetan emakumeen erakundei laguntzeko erakunde handienetako bat. Kivina Tilkivinak Right Livelihood Award ospetsua jaso du. Nobel sari alternatiboa ere esaten zaio. Bere ibilbidearen hasieran Lena Ag Andrea komunikabideen industrian aritu zen, baina ondoren gizarte zibilean jarduten hasi zen Greenpeace International eta Sociedad Sueca de Paz y Arbitraje bezalako erakundeetan. Gizarte zibiletik gobernura eta nazioarteko erakundeetara igaro zen. Lena Ag Andrea Europako batzordeko presidente ordearen kabinetean eta Suediako kanpo arazoetako ministerioan aritu zen lanean. Eta azkenik gurekin dugu Sandra Ribeiro, ongi etorria. Sandra Ribeiro, Portugalgo herritartasun eta genero berdintasun batzordeko presidentea da. Ribeiro Andrea zuzenbidean lizentziaduna da eta lan zuzenbidean eta logistikan graduatu ondokoa. Biak Lisboako Unibertsitate zuzenbide eskolan 2010-tik 2014 abendura bitartean laneko eta enplegu berdintasunerako Portugalako batzordeko presidentea izan zen. 2018ko ekainetik 2020ko irailera arte zuzendaritza nagusiko zuzendari nagusia izan zen enplegu eta lan harremanen sailean. Orain, izlari bakoitzak 12 minutu izango ditu parte hartzeko, eta itzaldek amaitzean 15 minutu luzatuko dugu tartea galdera txandari ekiteko. Beraz, behar bada formula egokiena izan daiteke, jasotzea zuek aretoan egiten dituzuen galderak, eta gero denbora igaroala aukera emango dugu galdera gehiagorako. Baina orain, 3 izlariak izango ditugu, galdera guztia jasoko ditugu, eta elkarrezketa bat sortuko dugu pertsona guztien artean. Beraz, Neus Pocillo y Cayuela, Kataluniako Emakumeen Institutuko zuzendaria duzu hitza. Good morning, buen día, buenos días a todas. En primer lugar, permitidme que agradezca esta invitación y poder estar hoy aquí compartiendo esta jornada. Por lo tanto, pues muy agradecidas a Emakunde por la invitación y muy esker gonbidapenagatik eta oso pozik gaude atsegin handia da mai inguru hau partekatzea Ag Andrearekin partekatzea eta baita ere Ribeiro Andrearekin partekatzea. Eta aleginduko naiz sintetizatzen 12 minutu hauetan eta baita ere marko edo esparru bat adieraztea gero ezabaidetu izateko. Katalunian marko orokorra hitz egiteko lehen legeria 2008koa da. Eta lege hau bideratuta dago indarkeriak ezabatzeko. Katalunian indarkeria matxistak deitzen diegu. Hau da, urrats bat harago joan nahi du genero indarkeria markoaren barruan. 2008ko legea da, esan dudan bezala, eta 2020an eguneratu egin zen. Eta zergatik eguneratu zen? Eguneratu zen, hain zuzen ere,
bermatu genezan lerrokatze bat genuela nazioarteko markoarekin, Europako markoarekin osoa. Eta legeria hau lerrokatuta egon zitezen Istanbuleko hitzarmenarekin eta baita ere zeoak egiten duen gomendioekin. Aldaketa hori beraz 2020 urtean egin zen. Eta eskubide asko sartzen zituen gai askoretan, adibidez, bizitza diligentziaren printzipioa legeria honetan aitortu egiten dena, hau da indarkeria instituzionala aitortu egin beharra da, hau da erakundetatikan egiten dugun indarkeria eta aktibatzen ez duguna bizitza diligentzia hori ze dauk eragiten diguna edo markatzen diguna jarduteko horrelako egoera baten aurrean gaudenean, hau da indarkeria matxista dagoen kasu bakoitzean. Hori administrazioko maila guztietan. Beraz, eskatu egiten digu lan maila barnekoa aitortza hori lortzeko, horren ari gara bide hori irekitzen. Ze tresna izango ditugu administrazio publiko gisa, horrelako indarkeria matxista o indarkeria instituzional gertatzen denean. Nola jardungo dugu. Eta hemen lan handia egiten ari gara, gero azalduko dizuet, sailburutzaren barruan, legeria honetatik hasita, protokolo marko berri bat sortu da, eta eredu berriak sortu dira violentziak tratatzeko. Hau da, lehenengoaz, 2015 urtera arte etzen berdintasunerako lege katalana iritsi, 2015an hori izango litzateke marko osoa, aterki osoa, eta lege honek parte hartzen du indarkeria matxisten artikuluak, baina baita ere sentiberatzea eta erreparazioa espektro handi bat barne hartzen du egin beharreko lanetan, politika publikoetan, sektore desberdinetan, hezkuntza, osasunean. Eta lege hau 2015koa da, beraz, derrigorrez, 5 urteren buruan, ebaluazio bat egin behar da. Eta baditugu emaitza batzuk, ebaluazio horren ondorioz, eta aurreratu beharra dago, ebaluazioaren ondorioz, gai batzuk jada baditugula. Adibidez, ez dela nahikoa. Berdintasunarekin, zeharkakotasun gabe, ez dagoela aurrera pausorik emateko aukerarik, baina zeharkakotasunerako beharrezkoa da oso ongi lantzea politika publikoak, baina baita ere barne zeharkakotasun hori guztiak. Zeharkakotasunak bi mota dituelako. Eta hor badaude ex ante edo aurretik landu beharreko mekanismo batzuk eta ex post edo ondotik landu beharrekoak. Adibide batzuk emango dizkizuek, adibidez, generoaren gaineko eraginaren txostenak. 2015ko legearen ondorioz, gobernuaren edozein ekimenek txosten hori behar du, ebaluazio hori behar du. Dela hezkuntza arloko ekimen bat, dela beste edozein arloko ekimen bat. Eta, hau, ex post, edo ondoko tresna bada. Eta, zenbait kontraste beharko ditugu. Ex ante hori gabe, zeharkakotasun hori gabe, ez duelako hainbesterainoko eraginik izango. Zer da hori? Badaukagu analisi bat, diseinua egiteko orduan, egiten den hori, inpaktu sozialarena, genero ikuspegia duena, eta horrekin batera, diseinu horretan eta ex ante lan horretan beste zenbait osagai sar daitezke benetan txertatuta edukitzeko. Eta gero emango dizkizu eta adibide gehiago. Lege hau Katalunian barne batzorde bakarretik landu delako departamentuen artekoa izan da, eta batzorde bakarrarekin lan egin denez,
desigualdades, discriminaciones y Eta violencias, diskriminazioak, desberdintasunak eta indarkeriak hain anitza direnez, tira, pixka bat ikusi duguna da, gomendioak egiten direla, eta saiatu garenean zarkakotasun hori txertatzen, ikusi dugula etzegoela paradigma aldaketa bat, ez direlako emakumeen politikak, ez dira sektoreko politikak, zeharkakotasuna zari gara politikak zeharkakoak izateaz. Eta hor, ikuspegia modu zeharkako batean txertatuta edukitzeaz. Eta horrela, Kataluniako gobernu gisa egin ditugun urrats horietan, gobernu berriarekin, 4 eraldaketarako ardatz ezarri ditugu, demokratikoa, berdea, digitala, eta eraldaketa feminista. Eta maila politiko horretan, maila gorenetik ere, kontzeptualki ere, sartu egiten dugu ikuspegi feminista, intersekzionala. Eta behar dugu, egitura bat, ez da, edozein departamentutan gertatzen den bezala. Gure kasuan, berdintasun eta feminismoen kontseilaritza sortu zen, eta egitura batekin islatu egiten zen guk egin nahi duguna. Hau da, bermatzea ikuspegi feminista intersekzional hori. Pixka bate, bada berdintasun eta feminismoen idazkaritzen antzeko zerbait, ez da? Eta badaukagu emakumeen institutua, Institut Catalán de las Donas, izenekoa, eta badaukagu ere berariazko zuzendaritza bat, denboren banaketa eta ekitatea bultzatzeko, badaukagu ere, rasismoaren aurkako eta migrazioaren arloko zuzendaritza, eta badauzkagu egiturari begiratuta, sekulako enrollo bat irudiena, ez da, baina egitura azken baten bada, benetan gero politikak egikaritzeko lagundu behar duen zerbait. Eta gut ditugun agindua betetzen lagunduko digun zerbait, ez da? Agindu batzuk ematen dizkigulako legeak. Giza eskubide kasuan ere, ez da, kontatu diguten bezala. Pixka bate, arreta jarri dugu, ikuspegi horretatik, ez da? Diskriminazioa, berariazko indiskriminazioa daukagu, eta gozen pixka bat zerkakotasunaren begiradatik eta intersekzionalitatez heltzera gai honi. Eta orain, hemen, Institut Catalán de las Dones bezala, 2007-2015-etik, genekien ez da, departamentu guztiei lagundu egin behar geniela progresiboki txertaten genero ikuspegi hori. Eta egitura txiki batekin aukera genuen, hori egiteko zaila zen dena den mailan esertzea eta lantzea, soldata, arrakala. Aipateko dizkizuete dena den zer arrera pauso egin ditugun, zer lege berritzaile lortu ditugun ere, Europa mailan ere berritzaileak izan direnak, eta zer egin dugu, pixka bat hobetu emakumeen arretarako zerbitzuak, egitura hobetu, ikuspegi antirrazista sartzeko, antikapazitista sartzeko, hau da, zerbitzua, emakumeen institutuaren mende dagoenak berma dezan emakume guztien sarbidea. Ez ezagon emakume bat bera ere kanpo utzi. Eta pixka bat amaitzera. Denboraz nahiko larri nabilera eruditzen zaidalako erlojuari begiratu gabe ere. Beraz, ikuspegi honetatik, baditugu lege berri batzuk. Indarkeriena, badaukagu ere berariazko lege bat, LGTBI komunitatearentzat, diskriminazio ezarena eta tratu berdintasunarena, 29 diskriminazio egoera aitortzen dituena, eta lagundu diguna, tratu berdintasun bulegoa sortzen, eta osatzen guk genituen gabezia batzuk. Adibidez, zehapenekin oso lausoa zelako ezar zitezken zehapenei zegokienez. Eta
tratu berdintasunerako zuzendaritzatik, pixka bat hori bideratu ahal izan dugu. Egitura beharrezkoa zela esan dut lehen ere, ezta? Eta egitura egon behar zen zeharkakotasunaren zerbitzura hori bermatzeko. Eta baita ere, beharrezkoa da legeetan aldaketak egitea, paradigmetan begirada berri hori txertatzea, eta gaurko eztabaidarako iruditzen zait garrantzitsua dela ere gobernantza aipatzea. Legeak egiten ari garenean, eta zorionak gainera lege berriarengatik, oso partaidetza handikoa izan delako, baina askotan argi izaten dugu bai aldez aurreko kontsultak egin behar direla, ebaluazioan parte hartu behar dela, baina gero jarraipenean galdu egiten dugu. Zertan ari gara Katalunian? Batzorde handi horretatik, bederatzailea zen horretatik, departamentuen arteko batzorde bat sortzen ari gara, edo zen planetarako. Hau da, estrategia nazional bat sortu dugu, sexu eskubiderako eta ugalketa eskubidietarako, eta badaukagu berariazko egitura bat horretarako. Osasun departamentoak ere parte hartzen du, eta horre elkarlanean ari gara, benetan fintzeko eta aurrera pausoak egin ahal izateko ikuspegi hauetan. Guretzat oso garrantzitsua da hemen ere barrura begiratzea. Ikustea zer aldatu dezakegun, zer ari gara iraunarazten, hori ere kontuan hartu beharko dugu. Eta horretarako, lan egin dugu, adibidez, hilerokoan zehar lanera ez joateko egunak izateko, edo gestazioan jaiotzan hiltzen diren seme-alaben gurasoen kasuan lanera ez joateko egun batzuk izan ditzaten. Eta hau guztia eta beste neurri ez ziren posible izango, ez bagenuke izango departamentuen arteko batzorde hau. Eta berdintasun legeak eta beren neurri horiek eduki arren, ez da nahikoa aurrekontu propio bat izaterekin edo erakunde orokor bat izaterekin. Beharrezkoa delako gobernuaren alderdi guztiek esku hartzea, inplikatzea eta lortzea finantzaketa bat, ezta? Jarraipen bat egitea. Eta honela utziko dut eta gero izango dugu eztabaidarako tarte handiagoa. Eskerrik asko, Neus, guazen, orain Suediara, eta hitza emango diogu Lera Alki. Bera, Suediako genero berdintasunerako agentziako zuzendari nagusia da. Kaixo, egunon entzuten diazu, primeran, aurrera. Eskerrik asko, elkarrizketa honetara gonbidatzagatik. I want to make 3 points here in this round table, and first of all, the importance of a holistic Ongi esan bezala, eskerrik asko. aimed at advancing gender equality, as Linda Senden also pointed out in her keynote. Second, the role of legislation in changing norms in society, and third, the importance of government coordination and Garrantzitsua da gobernuen arteko koordinazioa lortzea eta gobernuaren baitan ere bat mailatako koordinazioa lortzea gizarte zibileko eragileekin, akademiako kideekin, langileekin, langile ordezkariekin, lortzea ikuspegi kolektibo hori. Eta gustatuko litzaidake gai hauetan sakontzea. Suediaren kasuan ikuspegi holistiko batekin lan egiten dugu eta lortu dugu horrela aurrera pausoak ematea genero berdintasun gaietan. Eta gure kasuan, adibidez, bermatu nahi dugu bai gizone bai emakumeek botere berbera izatea beren bizitzak eraldatu ahal izateko.
the elimination of men's violence Eta against women. bai osasun arloan eta beste zenbait arlotan aurrera pausoak eman nahi ditugu. Baita ere indarkeria ezabatzeko Suediako berdintasunerako agentziak agindu bat jaso zuen gobernuaren eskutik genero berdintasun hori indartzeko eta bultzatzeko. Eta horrela, lortzen dugu lan hau egiteaz gainera monetarizazio bat egin ahal izatea ikusteko zer gabezia, zer hutsune sor daitezkeen egiten dugun lanketa honetan. Horretarako garrantzitsua da guretzat politikak evidentzietan oinarrituta egotea. Eta horregatik baditugu datuak, estatistikak generoaren arabera, segregatutako datuekin egiten ditugu. Eta gure agentziatik ere lan egiten dugu laguntzen zerkakotasun horretan. Generoaren zerkakotasun hori benetan gauza egina izan dadin. Eta egiten dugu bultzatzeko genero ikuspegi hori proiektuetan eta berdintasuna sustatzeko eta noski ere indarkeriari aurre egiteko. Eta Suedian genero berdintasunari dagokionez helburu gisa ezarri diogu gure buruari helburu bat eta helburu hori ez da egongo gobernu aldaketen mende. Hau da, gobernuaren eraketan aldaketa bat gertatuko balitz, gobernuak jarraitu beharko luke 10 urterako estrategia hori jarraitzen. Istanbuleko hitzarmenean sinatutakoa jarraituz ere. Eta, legei dagokienez ikusi dugu zer garrantzitsuak diren aldaketak eragiten dituztelako. Eta garrantzitsua da gure kasuan adibidez generoaren arloko ituna, baina beste zenbait neurri ere beharko ditugu. Adibidez, 2018an zigor kodea aldatu genuen Suedian eta zeharkatu egin genituen adostasunik gabeko sexu ekintzak, bortxaketa barne, noski. Eta hasieran noski, lortu genuenerako emakumeen mugimenduen agendatan urte asko segundako zerbait zen. Baina, ulertzeko horrek zer esan nahi duen, eta ulertzeko pixka bat ikuspegi berri hori, gobernuak eskatu zuen biktimen konpentsaziorako hainbat jarduera aurrera eramatea. Eta erreparazio horren barruan etzen sartzen soilik biktimei arreta eskaintza, baizik eta baita ere sentsibilizazio ekintzak. Eta gazteekin berariazko kanpainak aurrera eramatea, ikastetxeetan ere hezkuntza kurrikulumaren baitan sartu ziren horrelako gaiak sexu heziketan eta abarretan. Eta gaur egun Suedian berariaz lantzen dute adostutako sexu harremanaren kontuan. Garrantzitsua da guretzat ikuspegi holistiko bat izatea. Eta nire agentzia horren adibide bat dela esango nuke. 5 urte eskas daramatzagu Suedian lanean nahiko agentzia berria gara esango nuke. Eta gure agentziaren kasuan sortzeko arrazoia izan zen bilatzea lanketa estrategiko bat. Eta ikuspegi estrategiko batekin lan egin nahi zenez, arreta jarri zitzaion ere zeharkakotasun horretan. Hau da, aurretik bagenituen zenbait gauza mahai gainean eta agentziaren bitartez erabakitzen horri nolabait bideratzeko aukera ematea. Eta emaitzak ere oso kontuan hartzen dira. Hau da, gure agentziaren bitartez ez dira soilik jarduera jartzen martxan, emaitzak bilatzen dira, eta neurtu egiten da jarduerek zer nolako emaitzak dituzten. Eta horrez gain ere, esan dudan bezala zeharkakotasunean laguntzen dugu, eta sektore zehatz batzutan ere lan egiten dugu.
herritar guztien zerbitzura gaude, agentzia nazionala gara, baina eskualde mailan ere egiten dugu lana. Toki mailan, lan egiten duten elkartekin ere elkarlanean aritzen gara, eta gaur egun badakigu, genero berdintasunari dagokionez, beharrezkoa dela lankidetzan elkarlanean aritzea, estatuaren agentzien artean eta beste eragileen artean. Badakigu gainera elkarlanaz gain garrantzitsua dela, noski giza baliabideak edukitzea eta baliabide ekonomikoak izatea. Oso garrantzitsua da ere, gizarte zibilarekin hartu emanak izatea, mundu akademikoarekin, langileen ordezkariekin, sindikatuekin eta abarrekin. Ez da, jada aipatu da gaurko goizan zehar hori. Esango nuke erabakigarria dela, guztiz funtsezkoa elkarlan hori gure lanean, baina are oinarrizkoagoa da borondate politikoa edukitzea eta lidergoa edukitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Lena hagen hitzartze honegatik eta hirugarren frentea izlaria Sandra Ribeiro. Buenos días a todos y todas. Muchas gracias por la invitación. Ahora voy a hablar inglés para no molestar con mi horrible portuñol. Eskerrik asko, ingelesez hitz egingo dut, eta erosoago sentituko naiz horrela. History is made of many stories. Portugal has a dark past in gender equality. Leku guztietan bezala, Portugalen ere, genero berdintasunari dagokionez, iragan iluna dugu. Kode zibilak Portugalen duela 50 urtera arte, bazuen xedapen bat, aitortzen zuena, senarra zela familia burua. Eta semalabek eta emaztek beti men egin behar zuten edozein egoeratan eta edozein gertaeraren aurrean. Eta beharrezkoa zen ere, adibidez, emakume baimena eskatzea. Gizonei edo senarrei alegia edo ez bazuten senarri bere aitari negozio bat irekitzeko, noski ez zuten aborturako eskubiderik. Tira, hori duela 50 urtera arte. Gure legatu katolikoa dela eta genero desberdintasuna legean jasota zegoen. Eta ez da inbeste hori aldatu denetik. Eta hau guztia horrela zen ni jaio nintzenean, nire ama, nire amonak, nire aizpa zarrena horrelako legesparru batean bizitakoak dira. Eta atzera begiratzen dugunean, orain, distantziarekin, ikus dezakegu benetan iraultza demokratikoak eten bat ekarri zuela, disrupzio bat ekarri zuela sistema patriarkal horretan. Eta askatasuna ez da bateragarria horrelako lege esparrurekin, horrelako desberdintasunek ezartzen duenarekin. 76ko konstituzioaren kasuan lehenengo bertsiotik badago oinarrizko mugarri bat. Eta bada derrigorrezkoa dela pertsona guztien arteko berdintasuna. Eta berariaz aipatzen da genero berdintasunaren sustapena. Eta esaten du, estatua arduratu behar dela horretaz. Eta gaur egun, Portugalgo legeriaz esaten da oso modernoa dela, berdintasunari eta diskriminaziozari dagokionez, baina zifrei erreparatzen digunean, datu abiltzen ditugunean, ikusten dugu, eragina oraindik antzematen dela iraganaren itzala hor dagoela nola bai. Gauza oso simple batzuetan gainera, askotan gauzarik simplena direlako konplexuenak, eta arazo gehien sortzen dutenak adibidez, genero indarkeriak batzuetan badu gizarten sektore batzuen onespena, ez da, edo LGTBIQ+ komunitatea jasotzen dituen desberdintasun batzuk, eta
hor, ikusten dugu oraindik asko dagoela egiteko. Eta azken 2 hamarkadatan gobernuak genero berdintasuna politika publikoetan txertatu du. Hau da, zeharkakotasuna benetan funtsezkoa izan da Portugalgo gobernuarentzat eta hainbat neurri hartu dira oztopoak saiesteko. Emakumeek parte har dezaten esfera guztietan, publikoetan eta pribatuetan. Baditugu aitzindariak diren hainbat ekimen saiatzen direnak berdintasun handiagoko gizarte bat lortzen. Eta esango nuke lorpen handietako bat dela, berdintasunerako estrategia nazionala. 28/2013 kodea du, eta horrek lortu zuen ministro guztien onespena. Hau bat dator 2030 agendarekin ere, eta 3 lanerako eremu ezartzen ditu, 3 eremu nagusi. Ekintza planak ditugu gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna sustatzeko, eta horiek aurre egiten diote, etxean gertatzen den indarkeria hori, emakumeen kontrako indarkeriari, orientazio sexualagatiko diskriminazioari eta indarkeriari, eta gure ekintza planek bilatzen dute bat etortzea helburu estrategiko horiekin. Horiek jada definituta ditugu. Eta neurri zehatzak proposatzen ditugu. 4 urtean behingo planak izaten ditugu, eta pixkanaka horiek 4 urtean behin berrikusi eta berritu egiten dira. Ekintza planetan azpimarratu egiten da arazo honen ikuspegi multidimentsionala, intersekzionaltasuna azpimarratzen da. Eta azpimarratzen da ikuspegi holistiko batekin lan egin behar dela. Edozein diskriminazio ezabatzeko dela, arrazagatikoa, sexuagatikoa, jatorriagatikoa, eta noski estrategia honetan, lan merkatua ere oso garrantzitsua da. Eta badago alde bat, pandemiaren aurreko aroan eta pandemiaren ostekoan. Pandemiaren ondorio zainbat arazo azaleratu ziren, eta zenbait alderdi berri ere azaleratu ziren. Ikusi ahal izan genituen, lehen ezkutuan zauden alderdi batzuk, eta baita ere ikusi ahal izan genituen alderdi berri batzuk, lanaren antolaketari dagokionez. Laneko ordutegiak, urruneko lan egiteko aukerak, eta abar. Eta honek noski, ez du aplikaziorik ogibide guztietan, baina adibidez administrazio publikoan, gauza asko egin daitezke telelanari esker, eta orain hori lantzen ari gara bereziki, eta helburua ere ez da 100%, bultzatza telelanan, baizik eta gauza hibrido bat egitea. Lan presentzialaren eta telelanen artean. Eta garrantzitsua da, gainera, egitea, baina ez soilik emakumeek erabiliko duten moduan horren bestela arazoak izango dituelako eta lanpostu batzuen galera ekarriko lukeelako. Hau da, atzera pausoak emango genituzkeelako. Jada egin ditugun lorpen batzuetan. Gaur egun, esango nuke 150 eta 50 erabiltzen dela lan hibridoaren formula hau. Eta oso garrantzitsua da, eta oso interesgarria da, laguntzen digulako aurrera egiten. Noski, konturatu behar gara dauden arrisku ez. Jakin behar dugu zer arrisku ekar ditzakeen askotan etxetik lan egiten dugunean, denboraren nozioa galdezakegulako, eta batzuetan agian kontu batzuk kudeatzea zailago izan daiteke, beraz garrantzitsua da, beraria zaintzea adibidez, laneko ordutegiak, ez? Baina, iruditzen zaigu oroar gauza interesgarri izan daitekela. Eta noski Portugalen, baditugu lege asko onak direnak, mesedegarriak direnak, eta iruditzen zaite garrantzitsua dela aipatzea Portugal dela Europa osoan lanaldi partzialeko lanpostu gutxien duen herrialdeetako bat.
Eta 1,4ko arrakala izan badugu, baina ez dago lotuta lanaldi murritzagoekin, baizik eta soldata ezberdinekin. Lanaldi berberen trukean, 1,4 soldata txikiagoa jasotzen dute. Beraz, hemen diskriminazioa askotan ez da lanaldien murrizketaren arira atorren zerbait. Segregazio profesional bat dagoela esan dezakegu, emakumeek agian zaintzan, hezkuntzan egite dute lan gehiagotan, eta gizonek ogibide digitaletan, ingeniaritzan, eta horiek dira hobeto ordaintzen diren lanpostuak. Hori da gertatzen dena, ezta? Hor dago arazoa herrialde gisa. Eta noski, pandemian zehar, arazoak eduki genituen, emakumeen enpleguarekin ere, turismoak adibidez, mugen itxierarekin sekolako beherakada izan zuen, eta horrela emakume asko lanpostua galdu zuten. Dena den, lanpostua galdu arren zaintzan lan handia egin zuten, oso garrantzitsuak izan zirelako. Baina, bereien soldatetan, etzen ezer gertatu. Zaintzaren sektorea eta garbiketaren sektorea izan ziren urte horietan sektorerik garrantzitsuenak, oso garrantzitsua ziren, beraiek kanpora joaten ziren, lanera ere, besteak etxean zeuden bitartean, baina konpentsaziorik jaso altzuten, ez dena, zegoen bezala geratu zen. Interesgarria izan zen beraz, eta horren irakurketa kontzeptuala egin genuen. Legea garrantzitsua da, baina legea edukitzarekin ez da nahikoa, egia da lege asko eta lege oso onak ditugula, baditugula gutxieneko baremoak ezartzen dituzten lega ditugula, badugula, badibidea zuzendaritza batzordeetako emakumen gutxieneko kopuru bat ezarrita, eta tira, horre egia da, hobekuntzak egin direla, emakumeneko 40 gaudela, badugulako bereriaz diseinatutako sistema bat, eta badaukagu ere, lege bat, derrigortzen duena, parlamentuan, emakumen gutxieneko kopuru bat egotera. Eta gainera, badugu beste lege bat, enpresak behartzen dituena, lan sistemak ardematizatea eta frogatzeko zergatik ordaintzen zaie hainbeste gizonei eta hainbeste emakumei. Hori dena bai, izan badugu, baina zifretan oinarritzen garenean, beste errealitate bat ikusten dugu. Eta ze gertatzen da? Errealitatean, egunetik, egunero oso urrun dagoela egoera legeek esaten duten horretatik. Beraz, uste dugu, eta gainera asko interesatzen zait. Joan den urtean sinatu zen ituna. Ze guk buelta asko mandizkiogu gure herrialdean gai honi, eta espero dugu lortu ahal izateko modua izango dugula. Lege onak ditugunean, eta lortzen ditugunean, auzia orduan hauxe da. Nola egin benetako arrakasta izan daitezen. Eta lehenik eta behin, gaitasuna izan behar dugu gure legeen eragina neurtzeko. Genero impactua, eta hori oso korapilatsua da. Jadanik aurrekontu legeak baditugu estatuan, eta zerbitzu publiko osoa, erakunde publikoetan lan egiten duten pertsona guztiak, aurrekontu guztiak egin behar dira genero ikuspegia txertatuta. Baina hori oso komplikatua da praktikara eramateko orduan. Hau da, arlo guztiak elkartu behar ditugu ministerio arloan. Eta horrek esan nahi du lidergo bat behar dugula berdintasun arloan. Denak batera lan egiten badugu, ulertuz ministro guztiek berdintasunaren ministro bat izan behar dutela. Ez bakarrik emakumearen ministroa edo berdintasunerako ministroa, ez. Hau da, finantzaketan dagoena, osasunean, hezkuntzan, denak ministro guztiak, emakume naiz gizon, denek izan beharko lukete
berdintasun ministroaren zati bat. Ze hori da modu bakarra, benetan lortzeko, benetako eraldaketa bat lortzeko. Sektore guztiek badute genero inpaktu bat, eta hori ministro guztiek izan behar dute, gobernu guztietan komplikatua da. Finantzaketari buruz hitz egiten dugunean, ze gertatzen da beti genero inpaktuarekin? Hori ez dago kinderi, hori berdintasunekoa zu zara, zu arduratu. Ez da egia. Hau da, egiten diren lege guztiek inpaktu bat izango dute genero arloan, garraio publikoan esate baterako. Hau da, guk zirkuito bat aldatzen dugunean, edo autobus geltokiak jartzen direnean han edo hemen, egiten duen pertsona hori ez bada konturatzen, emakumeak direla erabiltzaile nagusiak garraio publiko mota horretan, eta geltoki bat jartzen baldin bada beraiek dauden lekutik kanpo, eta horru jartzen baldin badira kale argitzatuetatik, eta orduan sortzen da genero arazo bat. Bai, egia da, sekula nuen pentsatu, bai, horrela da. Eta hori da kontuan hartu behar dena, ikuspegi globalagoa izan behar da. Horregatik, hitzarmen sozialak, itun sozialak, iruditzen zaizkit, izan barko luketela jokatzeko modua hemendik aurrera. Hau da, lege esparrutik abiatuta, beti hobetu daiteke, noski, eta oinarri batzuk ezarri ditu, noski, baina orain, lege horiek harago joan behar dute. Hau da, papereko txuri beltzetik harago eta itun sozialak ere egin behar dira. Garrantzitsuak dira, itun horiek potenteak dira. Eta legea ez dago hor, kultura narzisista batekin amaitzeko, baizik eta harago, inbertsioa behar da, inbertsio finantzarioa, horretarako dirua behar da, garrantzitsua da hori ulertzea, eta zeharkakotasunaren inpaktua ere bai, arlo guztietan, sektore guztietan. Berdintasunak egon behar du, maila guztietan, ez da ezinezkoa, eskerrik asko. Obrigado, Sandra. De nada. 11:20, os he prometido. Eskerrik asko, Sandra. Orain, galdera saioa. Galdera saioa Neusekin, Helenarekin. Norbaitek galderaren batekin nahi badu, hau da unea. Estar 10 minutos hasta las 11:30 por lo menos. Galderari bada aretoan, hori da zuen aukera, Halako aukera gutxi izaten data normalean. Erakunde ezberdinetako ordezkaria gurekin dauzkagu, goi ordezkariak, eta galderari bada, baian atzean bada galdera bat, mikrofonoa hurbilduko genio, eskerrik asko. Bueno, lo primero, gracias por las ponencias, a ver si consigo expresar lo que quiero expresar. Mi pregunta es un poco en línea con el tema de la transversalidad, ¿no? Como comentabais de, pues la importancia de que todos los distintos departamentos, desde todas las áreas donde se hace política pública, se ponga el foco en estas brechas, ¿no?, de género y en cómo intenta reducirlas desde todos los niveles. Entonces, teniendo en cuenta que sí que se evidencia una falta de compromiso, ¿no?, muchas veces por parte de las instituciones, o esa falta de voluntad política y liderazgo, pues un poquito cómo se podría trabajar también eso, ¿no?, teniendo en cuenta que es desde donde se toman muchas veces las decisiones y a nivel de inversión económica y demás, pues cómo planteáis más allá de lo legal trabajar ese compromiso político con el principio de igualdad. Esa sería un poco la pregunta. ¿Sí? Claro, un poco el planteamiento, planteas como escenarios un poco diferentes, ¿no? Porque yo creo que el planteamiento, la estrategia debe de ser quizá diferente, ¿no? Cuando tenemos un escenario, diríamos, ¿no?, como el que tenemos ahora en Cataluña, con un departamento, con una consejería de igualdad y feminismos que se sienta en la misma mesa, ¿no? Hay una expresión en catalán que no sé si en euskera también es así, ¿no?, de sentarse en la mesa, ¿no?, de las mayores, ¿no? Entonces, la estrategia sería diferente cuando tenemos la posibilidad, ¿no?, de estar en la misma mesa. Entonces es el momento de que esa transversalidad que yo decía antes, ex ante, que no deja de ser
la dimensión política de la transversalidad y cómo la transversalidad tiene que estar integrada en todos los procesos de gobernanza, no solo en la parte de prozesu guztietan ez bakarri parte hartzean, eta baita gardentasunean ere, hau da kontseilu teknikoa negoziatzen ari denean, hau da espazio hauek barne tarteak dira. Landu egin beharko da mekanismo konkretu bat, baina hor leku zehatz horretan, departamentuetako sailetako idazkaritza nagusia negoziatzen ari da, zuk egiten duzu hau nik bestea. Hor egon behar du zeharkakotasunak eta gobernantza propioa egon behar du gobernuaren aldetik. Agertoki honetan, izango litzateke onena, hor egin behar da lan hori ere bai, eta kidea komentatzen ari ziren lan hori prestakuntzarako dela agertoki ideal horretatik kargu altuak berdintasun eta feminismoen arduradunak prestatu egingo ditugu beste sailetako kargu altuak. Hau da, hau simbolikoki da ez da laguntzen duela bakarri, baizik eta beharrezkoak direla zeharkakotasun ex-ante hori egiteko. Agertokia ez denean hain optimoa eta egitura txikiagoak ditugunean, egiturari gabe, orduan hasi behar dugu bidea irekitzen zeharkakotasunaren beste tresna batzuekin. Dimentsio politikoak ez badu funtzionatzen, landu egin behar da zeharkakotasun ex-post-arekin, hau da, saiatu ahalik eta gehien egiten, naiz eta normatiboki maila apalagoan izan, baina ahalik eta estrategia gehien sortu, plan komunak egunetik egunera oso beharrezkoa dena, esaten ari ginena. Ez da bakarrik hemen kanpai esparru hori, baizik eta non jartzen dut dirua, nola ari garen lanean, hori ere garrantzitsua da. Eta agertoki ezain optimo honetatik, aurrera egin beharko genuke ezarri ahal izateko normatiba hori planekin eta estrategiekin aldatzeko eta lan guneak sortzeko eta batez ere genero inpaktuaren txostenak behar ditugu. Eta ez bakarrik ex-post hori erabilita berandukoaz, baina ez ditzago bakarrik erabili neurri zuzentzaileak izan daitezen baizik eta bideak ireki ditzaten. Eta horregatik, sailean ez duzue ondo baloratu, ez duzue integratuko, badago agindu hau. Eta hori da nolabait bide hori irekitzea, baina askoz ere zailagoa da. Eta datuetan jartzeko eta konparatiba hori egiteko, agertoki politiko bat dugunean eta optimoa denean edo ez adibidez txosten mailan 2020 urtean emakumeen institutua Katalunian 156 inpaktu etxosten egin zituen. Eta 2022an kontseilaritzarekin eta marko zabal horri esker posizionamendu politikoa egiten uzten diguna, hau da eraldaketa feminismoa emateko gure politika guztietara inpaktu etxostena 286 izan dira. Baina hori da kantitatea. Baina kalitatea, 156 horiek zituzten 600 ekarpen. Eraldaketa ekarpen, 286 hauek ez dute hiruko estian bakarrik, baizik eta 3.900 ekarpen egon dira txosten hauen barruan. Horrek esan nahi du, eredu aldaketa bat egon dela txostenetan, neurri oso zehatzetara jotzen dela, eta gobernu posizionamendu bat dagoela aurrera egiteko, eta bermatu ahal izateko eskubideak ikuspegi feminista intersekzional honetatik, eta baita ere aitortzeko eskubide berriak lehen komentatu den bezala. Behar bada, Lena zerbait komentatu nahi du. Eskerrik asko, lehenik eta behin, nahi nuke benetan berdintasun legea ospatu. Goratu, ze uste du beharrezkoa dela arauzko marko juridikoak izatea. Hori egin alizateko, aurrera egin alizateko, komentatu nahi nuen, galdera honen inguruan. Komentatu nahi nuen auzi politikoa. Beti da borondate politikoaren kontua, noski. Baina politikariek ez dituzte gauzak beren kabuz egingo besterik gabe.
iritzi publikoaren ondorioz besterik gabe. Beraz, horregatik oso garrantzitsua da mugimendu feministak integratzea gizartean sortuz doazenak. Nik uste du Suediako esperientzia hauxe dela. Genero berdintasuna ibilbide luzeko borroka politikoa da. Eta benetan iritzi publikoaren bultzada behar du. Eta gainera azpimarratu nahi nuke batzuetan guk berdintasun arloan lan egiten dugunok, erabiltzen dugu hizkera behar bada oso ulergarria ez dena publikoarentzat. Batzutan ezin dira esan nahi horiek ulertu, hitz egiten dugu gidei buruz, eskuliburuei buruz hitz egiten dugu, baina batzuetan konplikatua izan daiteke tokiko agintari batentzat ulertzea guk esan nahi dugun guztia. Beraz, nire aholkua da pertsona interesdun hoientzat eta interesa dutenak zeharkakotasunean, genero politiketan, zer egin behar dute, simplifikatu gauzak egiten dituzten eragiketa guztietan. Eta hortik abiatu, ze une horretatik aurrera benetan jakingo dugu nola egin dezakegun aurrera. Baina identifikatu egin behar da beti arazo jakin bat, haritik tiraka hasteko. Behar ditugu datuak eta horretatik atera dezakegu behar dugun guztia. Bestela, estatistikarik ez badugu genero arloan, orduan ezin dugu jakin zer egin behar dugun benetan. Beraz, behar bada kontrasanean erortzen ari naiz, baina ez dira gauzak gehiegi komplikatu behar. Ze guk dena besartu nahi badugu desberdintasun guztiak, ekonomikoak, genero indarkeria, instituzionalak, galdu egingo gara marea honetan. Beraz, zentratu egin behar dugu, kasu jakin batean, ikuspegi tekniko batetik, bi gauza, 3 desberdintasun arazo eta hortik aurrera lanean jarraitu. Genero berdintasunak ez du bakarrik emakumeekin zerikusia, bakarrik gizonekin ere zerikusia du, desberdinkeria ere badago gizonentzat. Beraz, betaurreko hiek ere jantzi behar ditugu. Betaurreko moreak, baina ez bakarrik gizonak integratzeko benetan berdintasun politiketan. Eta Lindak lehen esan duen bezala, diskriminazioa dago maila askotan emakumeen kontra. Baina gizonek ere sufritu egiten dituzte. Adibidea jarriko dut Suedian, esate baterako. Guk osasun arloan arazoak ditugunean, Suedian, esate baterako. Gaixotasun psikiatrikoen gaia, adimen gaixotasunen gaia, badira emakume asko, arazo psikologikoak izaten dituztenak, baina gizonek ere bai. Hau da, ez dira medikura joaten, batzuetan ez dira psikiatraren gana joaten ere, eta jarraitu egiten dute beren bizitzarekin, ez dira medikuaren gana joaten garaiz. Gizona izateko dena kudeatu egin behar duzula, baina badakizu ez dela horrela. Gizakiak gara, besterik gabe, eta horregatik horixe erantzun nahi nire eskuartzeari eskerrik asko lehena. 2 minutu gelditzen zaizkigu, eta Lindak ere eskua altxa du, ezakit Lindak ere zerbait erantzi nahi duen. Bueno, eskerrik asko. Bai, galdera bat dut lehenarentzat. Ze oso adi jarraitu dut esan duen guztia. Eta uste dut badirela konparazio batzu gure lanen artean egin daitezkenak. Eta gainera uste dut benetan lan lerro bateratuak sor ditzakegula eta lan instituzionalak gehiago defenditu behar dugula gure herrialdetan. Eta ikusi nola gardentasunak ere bere ondar alea eman dezakela. Elena, hauxe galdetu nahi dizut, nola ikusten duzu? Edo zein da zure agentziaren mandatua edo agindua? Konparatzen baldin badugu
beste erakunde batzuekin, ombudsmanekin, edo herriaren defendatzailea, aldezlea, zein da zure agentziaren balio erantsia kasu honetan? Eta dago erakunderik finantza baliabideen inguruan, ze uste dut hau arazo garrantzitsua dela. Eta konparatzen baldin badut, datuen babesean gertatzen denarekin, ez dakit ote dagoen balio ekonomiko jakinik nolabait politika hauetatik atera daitekeena. Pertsonen kontratazio asko dago gai hauetan lan egiteko, baina noski askotan ez da inbertsioaren itzulketa bat ikusten. Beraz, jakin nahi nuke zein den zure iritzia gai honen inguruan, oso laburra izango naiz, oso denbora gutxi dugu, mila esker galderagatik, guk gure agentziaren arteko eta adibidez herriaren defentzailearen arteko arloak konparatzen ditugunean, aldeak daude. Hau da, ez da berehala ikusten den zerbait, herriaren defenditzailea, simplifikazio bat egiten nahi naizena, baina arartekoak adibidez diskriminazio kasuak egiten ditu, eta guk maila estrukturalagoan lan egiten dugu, berdintasun helburuak lortzeko. Beraz, hau izango litzateke erantzun laburra galderaren aurrean. Harremanetan jar gaitezke aurrerago eta sakonago landu, komentatu dugun hau. Baina, galderaren bigarren galdera da baliabideak. Hau da, konparatzen badugu eta ikusten badugu nolakoa den, guk badugu baliabide egitura bat, 120 pertsona gara lanean, eta gure baliabideak ditugu gobernuaren aldetik, aurrekontu lerroen bitartez. Eta noski badago konpromiso bat eskala politikoan. Baina noski gainera guk bultzada ematen diogu laguntza gobernuari lortu nahi duenaren inguruan genero berdintasunean. Beraz hori izango litzateke ere erantzun laburra galderaren aurrean. Baina benetan ados nago. Hau da, behar dira baliabide ekonomikoak eta baita ere giza arloko baliabideak. Gero, nahi baldin baduzu, hitz egin dezakezue, sakonago zuen artean, bai. Uste dut asko ikas dezakela beraien gandik. Bai, pixka bat galderarekin lotuta, publikoaren aldetik egin den galderarekin lotuta. Bai, ea konkretatu dezakegun pixka bat konpromiso hau. Bai, noski, beti da komplexua, baina erenak esan duena oso interesgarria iruditzen zait. Hau da, ze modutan komunikatzen dugun oso garrantzitsua da, oinarrizkoa. Ze simplifikatu beharra dago beti. Batzuetan genero diskurtsoa oso komplexua da, eta hori ez da ona. Ze pertsonak aldendu egiten dira gugandik, guk azaltzen dugunean komplexua denean, beraz, datuak erabili behar dira noski, hori garrantzitsua da, ze zenbakiek oso argi hitz egiten dute. Eta funtsezkoa da, benetan, guk datuekin erakutsi dezakegu non egon daitezkeen desberdintasunak eta komunikazioa. Gure mezua simplifikaba dezakegu, urratsa handia eman dugu. Beraz, bai, hori da gaia. Aurrekontuak genero berdintasunari begira. Askotan, terminologia oso korapilatsua da. Eta aurrekontuak adibidez genero auzietan, beraz, zuzenagoak izan behar dugu, harira joan behar dugu, gehiagotan. Eta horrela hainbat ekintza finantzatuko ditugu edo hainbat lege sortuko ditugu, benetan ekarpenak eta emaitzak emango dituztenak, emaitza zehatzak esan nahi dut. Segregazioa eliminatzeko esate baterako, adibidez soldatarrak alazitze egiten dugunean, edo emakume edo gehiago, edo gizon gehiago daudenean, eskala ekonomiko batean edo bestean, zein da horren guztiaren inpaktua, baina horretarako adibide praktikoak behar ditugu, ze adibide praktikoak dira komunikazioa
komunikatzeko, informazioa komunikatzeko oso modu egokia gure erakundeetan. Eta lan egiten badugu gobernuaren arlo jakin batean, beste kide batzuekin uste dut adibide praktikoak erabiltzea eta elkarrizketa simple bat eta zenbakiak erabiltzea oso tresna egokiak direla, ze argi dago arlo honetan lan egiten dugunean askotan erresistentzia asko aurre ikusten ditugu eta frustrazioa handia ze urte asko behar izaten ditugu. Lege batek emaitzak eman arte, adibide soldatarrakalarena, Portugalen, lege bat onartzen den arte, olako lege bat denbora asko behar da, eta nik uste du gauza bera gertatzen ari dela hemen. Duela 10 urte, jadanik hitz egiten hasi ginen gai honen inguruan, lege honen inguruan. Ze garrantzitsua izango zen sistema garden bat izatea soldataren auziaren berri emateko. Eta ze garrantzitsua den publikoarentzat jakitea pertsona bakoitzak irabazten duena enpresa baten barruan. Gu bagenekien hori, bagenituen elkarrizketak, baina 10 urte igaro ondoren etzen egia bihurtu. Uste dut ibilbide luzeko lasterketa badela, epe luzeko lasterketa edo ibilbidea oso indartsuak izan behar dugu, ez dugu sekula ikuspegi optimista galdu behar gai honetan. Bueno, oso argi gelditu da ze bideri jarraitu bertzaio, ikuspegi globala izan behar dela, baliabideak ere behar direla berdintasun politikarentzat etorkizunean. Bueno, mila esker 3 parte hartzailei, eskerrik asko Neus, Sandra eta Linda, eskerrik asko parte hartzagatik. Eskerrik asko, obrigado, gracias. Espera, ¿no? ¿Tenemos a? Pasa. Sí. Chao. Tanto Neus como Sandra pueden bajar a sus sillas. Eta Sandra jetxi daitezke, ze batzuetan ez da eroso hemen eserita egotea, berreon begira dituzula. Beratzo begongo dira hemen beran, azpian eserita. Jardunaldiaren itxirari begira jarriko gara beraz, bi ponentzia entzun da, mainguruari bide eman da ere, eta gaurko jardunaldi honen abiapuntu izan da, dakizan bezala duela urtebete Eusko Legebiltzarrak onartu zuen emakumeen eta gizonen berdintasunerako eta emakumeen aurkako indarkeria matxista gabeko bizitzen lege moldaketa, eta nazioarteko beste esperientzia batzuk ere ezagutzeko aukera paregabe izan dugu gaur, abiapuntu horretatik. Emakunderen zuzendari Miren Elgarrestari emango diogu hitza jarraian, jardunaldia izteko, eta gertuko horri begira ere Euskal Autonomia Erkidegoan lege reformaren ezarpen honek ekarriko dituen aurrera pauso zein erronkez aritzeko, beraz, Miren Elgarrestan, ezunean. Eskerrik asko, Iban, eta, bueno, lehenik eta behin eskerrak zuei parte hartzen ari zareten pertsona guztiei, benetan ez gendun espero horrelako erantzun zabala. Ziur naiz, jardunaldi hau kokatuko bagenu atzera begira, gure legea onartu zen 2005 urtearen bere urteurrenean, 2006an, ziur naiz, ez gendula horrelako publiko zabala izan. Hortaz, nik esango nuke hortxe, azpimarra jarriko nuke, urratxo horrek bakarrik, jasekulako urrats badela, eta jakin da ere, bide luzea ere badaukagula orain ere, biztan da nire aurreko islariek eta salduten guztiarekin. Eskerrak zuei eta baita ere nik eskerrak eman nahi diet baita ere lantaldean eta izan diren eta teknikariai, benetan beraiei esker posible izan da jardunaldi hau ere egitea eta nola ez. Islariei gurekin batera nik uste ikuspegi zabal batetik eta leku diferentetatik, nik Maria Eugenia Rodríguez Palop, Linda Sende, Neus Potzielo, Sandra Ribeiro eta Lena Ag, igual izen batzuk ez ditut ondo adierazten, baina mila esker zuen ekarpenagatik.
Eta gaur biltzen gara, hain zuzen ere, 2005ean, gure berdintasuna, emakumeen eta gizonen berdintasunerako lehenengo legea onartu zela, eta bere garaian eta orain ere oso arau aitzindaria izan zen Euskadiko berdintasun politiketarako, eta gainera mugarri garrantzitsu bat benetan egin dugun ibilbide honetan. Legearen helburua garbia zen, baina etzan bakarrik edo etzan mugatzen berdintasuna lortzea sortan, baizik eta oraindik ere ondo ezagutzen ditugun desberdintasunak, desberdintasuna eragiten duten egituretan ere nolabait esku hartzea ere izan delako. Sekulako, berari esker, nik uste sekulako aurrera pausok eman ditugu, indarkeri matxistaren prebentzioan baita ere arretan desagerrarazteko bide horretan eta berdintasun politikak sustatzeko, benetan erreferente izan da, eta erreferentzialtasun hori nolabait baita ere sustantziatuta badago 2015ean, 2015ean nazio batuek ere hala konsideratu egin zuten eta nolabait saritu egin zuten gure lege hau. Gaur 2022ko martxoaren 3an onartu zen legearen bere lehenengo urteurrena ospatzen dugu. Benetan 18 urteko ibilbide honetan benetan aldaketak nabarmenak dira eta nolabait balioan jarri behar ditugu. Benetan aldaketa esanguratsuak ere gertatu dira 18 urteko ibilbide honetan, nik uste paradigmaren aldaketa baten aurrean eta bagaudela, gure testuinguru soziala asko aldatu da, araudia ere berritu, sakondu, eta biztantzen, eta gure legeak ere beratzu nolabait egokitzapena, testuinguru sozial honetan jarrita. Eta zehatzago esan da, 2005ko lege horretan ezagunak ditugun artikuluak 3 laurdenean ere aldatu egin dira oraingo honetan. Pixka bat eta badakit denbora ez dakit agortuta daukagula, eta saiatuko naiz eta labur izaten, baina pixka bat nire hitzaldia honetan banatuta zegoen, pixka bat lehenengo partean, eta orain parkatu gaztelaniaz eta asalduko dut. La primera parte, los primeros 4 capítulos... Lehen 4 atalak nolabait oinarritu egiten dira egitura instituzionalean eta ze neurri hartu behar diren genero ikuspegitik. Hitz egin dezagun orain ze lorpen egon diren eta ze emaitzak emango dizkigun lege berriak, baina gero urrengo 7 ataletan aipatuko dugu ere ze neurri egiten diren berdintasuna sustatzeko arlo desberdinetan. Hau da genero zeharkakotasun hori aipatu egin duguna goiz osoan eta eragin zuzena izan behar duela gainerako lurralde politiketan. Eta azkenik saiatuko naiz nolabait eta labur hitz egiten lehen urte honetan egin ditugun aurrerapenei inguruan, hau da gure legea aldatu zenetik, onartu zenetik joan den urtean, eta hain berriro ospatzen ari gen urte hurren horretan, emakundek zein arlotan ari den indarra jartzen. Egituraz hitz egiten dugunean, egitura instituzionalaz dihar dugunean, esan dezakegu, Emakunderen sorreraren ondoren eta 2005ko legearen bultzadarekin batera, jauzi handi bat egin dugula erakundeen arkitektura horretan. Hain zuzen ere, arreta jartzen baitu egitura horien eraikuntzan eta pertsonen gaikuntzan. Eta erakunde guztiek, jaurlaritzarenak, aldundiek, udalek, badituzte unitateak, badituzte berdintasunerako unitate administratiboak eta herritarren 80%-arentzat bideratzen dituzte jarduerak. Jauzi handia egin da, beraz, eta jauzi handia gero eta langile trebatu gehiago ditugulako berdintasun gaietan. Noski, koordinazioa ere landu egin behar da, departamentuen artean, erakundeen barruan eta erakundeen artean ere noski. Paradigma ez delako soilik
tokikoa, eskualde mailakoa, herrialde mailakoa eta Europa mailakoa ere badelako noski. Eta garrantzitsua da ere 3 aldundiei, udalei ere dei egitea soilik emakumeen institutuari ere landu ditzaten horiek ere. Eta garrantzitsua iruditzen zait ere berdintasun politikak lantzea berdintasun arloan eta generoaren transbertsalitate horretan, zerkakotasun horretan, hori politika guztietara eramateko estatistikak oso garrantzitsua dira, zer garrantzitsua den datu kuantitatibo objektibagarriak izatea. Bultzatu nahi ditugun politiketako askok behar dituztelako datu objektibagarri horiek, eta zer garrantzitsua ere emakume eta gizonen arteko berdintasun hori bultzatzea. Horretarako ari gara lanean ere behategitik. Eta noski, legeak ere lagundu egindiko eta garrantzitsua da gizon eta emakumeen arteko desberdintasunari aurre egitea gure baliabide guztiak erabiliz, prestakuntza erabiliz, jada hori bidean dugulako, zer garrantzitsua den ere gaituta egotea, beste biktimei hartatzen dieten langile horiek, ez? Legeak jada aurre ikusi egiten du oinarrizko eta derrigorrezko prestakuntza hori, ez da? Maila progresibo batean ere gauzatuko dena. Eta ongi goaz demoraz, bai, ongi, ados. Pixka koordinatu behar nahi zelako, ere diapositibo honekin, ongi goaz. Funtsezkoa da ere, aztertzea zer nolako mesedea egin dion, kualifikazioen eta plangintzaren kulturari, ebaluazioen kulturari lege honek. Beharrezkoa da, adierazleak izatea, beharrezkoa da jakitea nola bideratu gure ahaleginak, eta planak ezarri behar ditugu, aplikatu behar ditugu ahalik eta eragile gehien bateratuz. Eta Eusko Jaurlaritzako departamentuetatik, hainbat udaletatik baditugu lanerako tresnak. Eta grafikoan ikus dezakezuenez, hainbat udalerrik dituzte jada berdintasun plan bat 2005-tik 2008ra begira zer nolako bilakaera egon den ia 4 bider handiagoa da. Berdintasun plan horien badira nolabaiteko aterkia albidetzen dutenak, inpaktu bat izatea herritarren 82%an. Eta goazen orain bigarren atal honetara, ez da? Berdintasuna sustatzeko neurrietara. Kasu honetan hitz egingo dugu parte hartze politikoaz. 2005ko legeak benetan inpaktu handia izan zuen. Eta inpaktua izan zuen hain zuzen ere lagundu zuelako emakumeak aldeuntzen eta emakumeen parte hartze hori sustatzen. Eta legaren arabera, ezartzen zen beste hautagaitzen 50% emakumeek bete behar zituztera. Hau oso garrantzitsua izan zen. Oso garrantzitsua izan zen, benetan eraldatu zuelako gure herriko jardun politikoa. Hor dituzue datuak gaur egun 50,7 dira emakumeak. Eta bermatuta dago, parekidetasun hori. Baina badakigu oraindik gehiago dagoela egiteko. Emakumezko alkateen 100%a bikoiztu egin da, legea onetsi zenetik, baina badaude ere beste esparru batzuk landu behar ditugunak. Adibidez, erakunde profesionaletatik eta barretatik, zer nolako ordezkaritza maila ditugunez, gara iristen hor 118ra. Hori, oraindik lantzeko daukagun naiz eta eduki, genero berdintasunaren indize oso aurreratu hori,
oraindik hemen erronka hori dugu, ez da? Oraindik hor ez dugu gainditzen. Pixka bat eskas geratzen gara, eta garrantzitsua da, horri heltzeko martxan jarri dugun kanpaina aipatzea, ez da? Emakumeak gora izeneko kanpaina da hori. Emakumeak ardura postuetara iristea bultzatzen duena. Eta kultura eta hedabidei dagokienez, legearen arabera, kultura berdintasuna sustatzeko arlo garrantzitsua da. 2005an begiraren sorrera bultzatu zen, publizitatean eta komunikazioan erabilera ez sexista bultzatzeko, eta herritarrek beren kexak aurkezteko aukera dute, eta gure agindu berrien artean badago ere bermatzea berdintasunez bultzatzen dela emakumeen eta gizonen sarrera eta erabilera IKT horietara biztaratzea sare sozialetan, interneten, sareetan dauden eduki sexistak. Eta lanari dagokionez, legea aitzindaria izan da, hautsi egin duelako lanaren ikuskera tradizionala. Kapitulo berean, heltzen dielako lan merkatuko desberdintasunei, eta baita ere zaintza eta etxeko lanen desberdintasunei. Eustatek programa bat du, abian, etxean egiten den lan hori bultzatzeko, eta 2018ren kasuan balioespen oso handia du, 100 hartzen du, 120 inguru, eta zerbait egin behar dugu ekintza positiboa kontsolidatzeko emakumeak kontratatu ditzaten azpi ordezkatuta dauden sektoreetan. Eta horren sintoma bat da soldata arrakala hori. Egia da, hor aurrera pausak eman direla eta egokitzapenak egin direla, azken 10 urteotan, 23%tik 19,5% igaro garelako, ez daukagu hor datua, baina 2019an hor geunden, eta iruditzen zaigu oraindik asko dugula egiteko. Eta Europako kasuan eman diguten datuen arabera, jakin dugu bertan 14,8%koa dela soldata arrakala. Eta erantzunkidetasunari dagokionez nire gustatzen zait kontziliazio erantzunkidea hitz egitea, ezta? Pixka bat hobeto ikusarazteko kontziliazio erantzunkideak guztioi dagokigun zerbait dela. Datuak argiak dira. Ez dute zalantzarako izpirik ematen. Emakumeak arduratzen gara, 2 herenetan, etxeko lanetaz, zaintzaz, eszedentzien kasuan 10-tik 9 emakumeak dira. Eta zer garrantzitsua den, datu hori erreparatzea, ikustea, egia dela, gorakada bat egon dela, gizonen aldetik, gero eta eskaera gehiago indituztelako, 7,3an hazi da gizonen kasuan, hori datu positiboa da, eta pixka bide horretatik jarraitu behar dugu, ezta? Hezkuntzari dagokionez, hezkuntza ere bada arlo estrategiko bat, ikastetxeak sozializaziorako eragile gakoak dira, lehen mailakoak eta hemen ere garrantzitsua da irakaskuntza zuzentaragoak ezartzea, unibertsitatean eta unibertsitate kanpo. Eta hor, oraindik ere lan handia egin behar dugu, indarra egin behar dugu, komunikazio arduradunen bidez, komunikazio planen bidez, eta orientazio programetan ere lan eginez. Eta bilatu behar dugu, ibilbide formatibo horretan, eragina izatea. Azken batean horrek ere eragin handia izango duelako gizon eta emakumeen etorkizun profesionalean. Hor ikus dezakegu Europako genero berdintasunaren indizea, Eustatek ere erabiltzen duena,
Evoluzio ona izan dugu, baina iruditzen zait oraindik ere lan handiagoa egin dezakegula eta zehazki sentsibilizazio kanpainan abiarazi berri dugun horretan horri heltzen diogu. Eta gure helburua da emakumearen presentzia bultzatzea industria, zientzia, teknologia, lanbide heziketa bezalako trebakuntzetan eta baita ere gizonak humanitatetara, hezkuntzara eta osasun arlora erakartzea, ezta? Hor badaukagu oraindik lan handia egiteko. Hor duzue, gradu ertainetako, mailako graduko, ordezkaritza emakumeak ez dira iristen ehuneko 40 batera. Eta hor, zoom bat egiten badugu, ikusten dugu automobilgintzan emakumeak ez direla 5% bat ere, Eta beste eskubide sozial batzoi dagokienez, osasuna, gizarte inklusioa, ingurumena, etxe bizitza, aurrera pausoak egin dira, baina oraindik ere erronka handia dugu eskuartean pobreziari dagokionez datu objektibo gisa, gutxieneko errenta bermatzeko diru sarrera jasotzen dutenen 10 pertsonatik 6 emakumeak direlako. Beharrezkoa da emakumeen ongizate soziala bermatzea eta horretarako lanean ari gara, konpentsazio pentsioak ordainduz, alarguntasun pentsioen berdintasun bat bilatuz, parekatze bat bilatuz, ezintasuna duten amei laguntzeko, adineko emakumeen parte hartzea bultzatzeko, bizitza politiko, sozial, ekonomiko eta kulturalean, eta benetako inklusio bat bilatuz ere atzerritik datozen emakume horientzat, emakume hijitoentzat, emakume migratoentzat, eta ezintasuna duten emakumeentzat, etxegabeentzat, espetxeratuta daudenentzat eta badutenentzat bazterketa larri bat. Gure legearen oinarrietako bat da, hain zuzen ere emakumeen aurkako indarkeria matxistari heltzea. Eta legearen aldaketaren alderdi nagusiak hain zuzen ere emakumeen aurkako indarkeriarekin lotuta daude. Gure legea, 2005koa, aitzindaria izan zen. Zuzeneko lotura hori ikusarazten zuelako, gizonen eta emakumeen arteako desberdintasun horri ikusarazten zuelako, lege honek hori indartu egiten du. Eta hemen badago ere, Euskadiko legearen ezaugarri bereizgarrietako bat. Hor badago beste datu bat, indarkeria matxistaren gorakadarekin lotutakoa, 19,1ko hazkundea gertatu da, eta datu hau berez ez da negatiboa, ez da automatismo horretan eror ginteke, ez da, noski, indarkeria bada elementu negatibo bat, gure gizartean nahi ez duguna, baina legeari esker, programeta zerbitzuei esker, lortzen dena da, indarkeria hori azaleratzea. Eta lehen izebergaren ondoratutako partean zegoen hori puntara igarotzea. Hori da behar duguna. Behar duguna da emakumeek indarkeria hori eremu pribatutik ateratzea eta eremu publikora ateratzen direnean beraien arretarako behar dituzten zerbitzuak eta neurriak aurkitzea. Eta sentsibilizazio saioak egin behar dira, kanpaina, prestakuntza saioak, eta horren adibidez erakunden arteko 3. hitzarmena, eta gaur egungo egoerarentzat ezin aproposagoa da, beharrezkoa da, indarkeria erakusgarri guztien aurreko biktimen tratamenduari eta arretari egokitzapen bat egitea, guztiak hartatzen ditugula bermatzeko, arreta berezia eskaintzea ere, seme-alabei, senideei, nerabei, intersekzionalitatez, eta bideratzea kanpaina hauek ere gizarte osoarengan eda daitezen. Zertan ari gara, ez da? Saiatu naiz pixka bat azaltzen. Zer egin dugun urte honetan? Asko, baina oraindik asko dugu egiteko eta horretan ari gara. Badakigu lege batek bere horretan ez duela ezer aldatzen. Beharrezkoa da lege horiek garapen bat izatea. Eta argi dugu, lan hau
ez dela amaitzen, eta espero dugu lege honek osasun ona izatea eta aurrera pauso handiak egiteko aukera ekartzea. Batez ere prestakuntza saioak egin ditugu urte honetan, esan bezala, herritar guztien gana irits dadin lege hau. Eta edukia, hobekuntza eremuak hartu ditugu, eta implikatuta dauden erakundeekin ere lan egin dugu bere gisa uler ditzaten eta gara ditzaten eduki berri horiek guztiak. Eta akordio batzuk ere abiarazi ditugu, zeinak lagunduko duten legaren aplikazio horri, kontratazio publikoan, diru laguntza publikoan, plan estrategiko eta sektorialetan, eta lortu dugu testu bategina jada amaitzea, 2005ko legea, bere artikulen 3 laurdenetan eraldatuta dagoelako, ez da? Jatorrizko artikulen parte bat jasotzen da, baina eraldatu egin da, eta horretarako testu batekin bat egin behar da, erabilgarria izateko. Eta hori jada onartu da, honetxi da azkeneko gobernu kontseiluan. Es un observatorio que se tiene que... Eta behategian ere lanean ari gara, datu hori guztia biltzeko gero gure politikak datu objektiboetan oinarrituta egon daitezen. Eta lan eremuan ere lagundu diezaguten oinarri zientifiko horrekin lan egiten. Eta urtarrilaren 19an jada sinatu genuen eta pres gaude lanean jarraitzeko. Jada ari gara egitura hori sendotzen. Berdintasun planean ere norabide politikoa ezartzen da, beste erakundek ere jarraitu beharko dutena. Eta lanean ari gara prestakuntza saio horretan, eta berdintasunerako prestakuntza ziklo horretan, etengabeko eta jarraia izango da funtzionario guztientzat, langile publiko guztientzat, genero indarkeria matxistaren biktima izan diren emakumeen umezurtzentzat ere baditugu zenbait neurri, baditugu ere judizialki ezarritako neurrien ez ordainketentzako neurri batzuk, 2005 legearen guraso bakarreko artikuluarekin ere ari gara lanean, aurrera pausak emateko, eta sentsibilizazioarekin ere ari gara lanean. Hau da prestatuta nuena, hau dira gure erronkak, oso azkar eta labur azalduta, baina tira, horretara behartuta nengoen, ez da? Eskerrik asko, emakundaren zuzendari Miren Elgarrezta, eta honen bestez, iritsi gara gaurko jardunaldi honen amaierara, zuzendariaren hitzekin batean. Ardatz hartu dugu iaz onartu zen berdintasun legea Eusko Legebiltzarrean, esan beharrik ez dago, eta sailburuak berak ere esan du, bere hitzartzean Miren Elgarreztak ere aipatu du, legeak ez dira horri batean idatzetak geratzen diren zerbait soilik, legeek gure gizartea eraldatzen dute, hobetzen laguntzen dute, eta lege horiek eragin zuzena daukate jakina gure bizitzetan, eta baita berdintasun politiketan ere esan beharrik ez dago, gizarte hobe bat eraikitzea da erronka, denok gizon zein emakume hobeto bizi gaitezen. Honen beste, orain aretoaren kanpo aldean nahi bat duzu behintzat, kafe baterako hastiare izango dugu, eta berrikitarako tarteare hartu dezakezue hor, como cierre, como colofón, a la salida de la sala os vamos a ofrecer un café para seguir charlando, si es que tenéis tiempo, claro, de estos temas que tantos nos interesan. Eskerrik asko, guztioi, gaur hona etorri emakundaren izenean eta goiz hau bintzat gurekin pasatzeagatik, egun hona izan.